lurralde garapenerako diputatu den Carlos Alzagak. Ukatu du obra errepide berriak auto pribatuaren erabilera handituko dutenik eta aurreratu duenez neurri guztiak hartu dituzte herritarren segurtasunak arintzeko. Egoi Belategi. Bizkaiko Foru Aldundian azpiegituretarako eta lurralde garapenerako sailarena da lurraldean garatzen ari diren obra garrantzitsu batzuk esleitu eta kudeatzeko ardura. 256 milioi eurokoa da bere aurrekontua, Aldundiak duen aurrekontuaren 15% inguru. Bere arduren artean daude Bizkaiko errepideen eta autobideen sarearen plangintza, eraikuntza eta mantenua. Bilbo Handian azken urteetan aurkeztu den proiektu handienetako eta polemikoenetako bat Getxoko Erromo eta Portugalete, alegia Ibaizabalen 2 ibarrak lotu nahi dituen urrazpiko tunelarena da. Herritarrek subfluvial deritzotena. Carlos Alzaga azpiegitura eta lurralde garapenerako foru diputatuaren esanetan, tunel honekin aukera gehiago eskaini nahi dizkiete gidariei. Egiten da kasu honetan, subfluviala edo urrazpiko tunelean kasu honetan, egiten duguna da, bikoizten dugu aukerak kotxentzako aukeratzeko errepide bat edo bestea. Igual jakin guzun zelako da bilen trafikoa Bizkaian zehar eta Bizkaiko horren Bilboko ondoko errepidetan oso ezagune da zefetu dekon goizeko 8 segertatzen da euriegaz, segertatzen da istripu txiki bategaz zelako auto jarrak osatzen diren horri buruz. Eta hori ekiditzeko behar dugu beste errepide bat alternatiba bat izateko Rontegi Busubitik. Tuneletako sarreren inguruan dauden auzoetako bizilagunek jasango lituzketen ondorioz harago garraio publikoaren erabileran izango luken eraginak sortu dukezka. Hainbat ikerketen arabera, auto pribatuaren erabilera inguru horretan 21%ko igoera izango duelako 2028 urterako. Alzagaren iritziz, datu horren interpretazioa txarto ekarrita dago haren arabera, errepiden erabilera barne produktu gordinaren hazkundearen araberakoa delako. Eta Bizkaian autoaren erabilerak gore egin duen arren, ez du egin barne produktu gordinak bezain beste. Bai, trafikoak hemen munduan zehar egotzen direz segun PIB, ez da, barne produktu gordinaren arabera. Egotzen direz, merkantzia gehiago mugitzen direlako, edo jendeak gehiago mugitzen delako. Normalean, urte batetik bestera, normalean PIB hori igotzen da 1,3, 2,2, ez da? Horren gainean, gehitu behar dugu, jendearen mugimendua bai igotzen ari da munduan zehar. Bateko asti libre gehiago mugitzeko eta arrastasuna gehiago dugu mugitzeko bai aeroportutan, bai autobusetan eta bar. Faktore horrek biak lotute, normalean pentsako genukela trafiko igongo zala aportxu bet 3,piku, eta baina bitu, Bizkaiko errepidetan bakarrik igon direz, azken urteotan 1,2 bakarrik. Ez dira, hortik, baina azpitik joaten da. Horrek zen esan edeu, garraio publikoetan, edo garraio publikoan, asko erabiltzen da Bizkaian zehar. Osea, ez da sortzen, karretera berri batek ez deu sortzen trafiko berriak. Tunelak eta inguruko beste lan handi batzuek eragindako kezkekiko empatikoa dela dio Alzagak eta beraien ezinegona aintzat izango dutela uneoro. Normalean, obran ondoko biztanleak, apurtxu bet urduri jartzen dira, bai obra honetan, baita beste obra askotan, ez da? Zer jaku guztetan, gauza berriak egitea, ohitura dekozunean sarata baten edo ez saratan izatea zuretzen ondoan, horren ondorioz jendea urduri jartzen da. Baina, ni pentsatzen dut, gauza asko sartu du proiektuan jende horri lasaitzeko, eta nik eskatzen dut mesedez, irakurtzeko zer deko proiektuaren barruan egoera hori arintzeko edo kentzeko. Errontegiko zubiak hartzen duen trafikoa arintzea du helburu itsaspeko tunelak, baina era berean, zubi horretan lan berriak egiteko aukera ere aurreikusten dute Aldundian. Jada larria den eragin akustiko handitzeko arriskuarekin. Diputatuak aurreratu duenez, bizilagunekin harremanetan dira edozein kezka argitzeko. Bai, segurenik hori Barakaldon inguru dekugun arazo txiki bat hori ausokidegaz, beraiegaz egon gara, elkartute, beraiegaz egon gara, entzuteko zer arazo edekien, zelan aldatu aldugu gure proiektua berei onerako egokitzeko bai,
Alzagak kudeatzen duen sailaren arduren artean ere bidesariak daude, Interbiak enpresa publikoaren bitartez. Errepideak bidesariekin edo aurrekontuekin finantzatzearen artean erabaki bat hartu beharra dagoela gogora ekarri du eta bide batez, naiz irratiaren mikrofonoa baliatu du Alzagak bidesariei asko egozten dietena gezurtatzeko. Alegia, herritarren kontura dirua biltzea baino ez zutela helburu. Zerreran pasaden urtean peajen eta pago por uso delakoan sarreak izan ziren gutxi gorara 100 milioi euroko parkatu, Baina bituz, zenbat gastatzen dugun errepidetan dauzen moduan mantentzeko. 120 milioi. Zabitu, sartzen dugu, diru kostatzen dugun jakun, baino gitxi hau. Zir, gap hori edo diferentzia hori, aurrekontu publikoegaz lotu behar da. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 7:00 pasatxo dira, bagoaz gaurko Gara eta Naizen editorialarekin. Garaiak internazionalismo aktiboa eskatzen du. Global Summit flotillan parte hartu zuten 4 euskal herritarrak astelehen gauean iritsi ziren loiura. Israelek itsasoan bahitu eta deportatu ondoren. Armada sionistaren tratu txarrak gogor salatu arren, argi adierazi dute horren fokua ez dela jarri behar flotillako partaideen patuan, baizik eta Gazako genozidoaren salaketan. Horriotan Itziar Morenok azaldu bezala, internazionalistei eman diten tratua ematen baitu modu argigarrian, palestinarrei ematen dieten tratuaren neurria. Arreta kontsularra zain zuten herritar europarrekin horrela jokatu badute, zer ez dute egingo kartzeletan dauzkaten 10.800 palestinarrekin. Horietatik 3.629 epaiketak eta kargu zehatzik gabe daude gatibu. Duela 2 urte atzoko egunez, Hamasek baitutako 251 israeldarrak gogora ekartzeko orduan, ahaztutako errealitate hau ere kontuan hartu behar da. Batzuen zein besteen etorkizuna mahai gainean dago Egiptoko negoziazioetan. Ez du ezer asmatu askatasunaren flotillak, baina bere helburu nagusiak aixe bete ditu. Kontzientziak astindu eta lehen lerrora ekarri du Gazako genozidioa. Beste dinamika batzuekin batera, kirol esparruan besteak beste, gatazka honen parte diren aktore politikoak mugitzera behartu ditu. Inork ez daki Egiptoko negoziazioak nola amaituko diren, zaila da baikorra izatea, baina nazioarteko mobilizazioak ekarri du eszenatoki aldaketa xume hau hein handi batean. Flotillako partaideak barregarri usteko saiakera erridikuluak egin dituztenek diotenaren kontra, aktivistok ez ziren ontzietara loria pertsonal bila abiatu. Tokianen eta tradizio politikoaren araberako nabardurak dituen kultura militante batek bultzatuta itsasoratu ziren. Funtsean, herri baten aurkako injustiziak herri guztien kontrako injustiziak direla, sinesten duen printzipio politiko bati jarraituz batu ziren martxara. Badugu zorionez horren berri Euskal Herrian, bai flotillan parte hartu duten 4 herritarren bidez, baita atzo, korrikarekin batera 36 etorkini muga zeharkatzen laguntzagatik, Baionan epaitutako 7 lagunen bidez ere. Internazionalismoa aktiboa baita, gaiztakeria globalen garaiotan, herrien elkartasunerako eta politikarako tresna baliotsuena. Eta guazen gaurko azalen errepasoa egitera, etxetik hasiko gara egunero bezala, Gara egunkariarekin. Orain bai, etxetik hasiko gara esan bezala, Gara egunkariarekin. Gaurko titularrak dio, Hamasek Israelen erretiratzea eta gobernu palestinarra eskatu dituela. Presoen trukeari, erresistentzia palestinarraren desarmeari eta Hamasen beteabeharrei buruz foku mediatikoa hor dagoen bitartean, Hamasek bere eskaerak egin zituen atzokoan, aipatu ditudanak, Israelen erretiratzea eta gobernu palestinarra. Eta argazkian, Sumut flotillako euskal 4 ekintzaileak Loiuko aeroportura iritsi berritan. Elkarrezketa egin dio Martxelo Diaz lankideak Itziar Morenori flotillako kideari, eta esan du, flotillan baino genozidioan jarri behar dela fokua.
Berriaren azalean argazkia da nagusi gaurkoan. Atzo burutu zuten Euskal Herriko hainbat eragile euskaltzalek agerraldia Bilboko kafean zokian abenduaren 27an Euskalgintzaren kontseiluak deituta euskaltzaleak indartzeko deialdia egin dute Bizkaia arena betez. Deiak dio erakundeen egonkortasuna zalantzan jartzea leporatu diola Estebanek Anduezari. EAJko presidenteak koalizioko kidearen aurkako tonua goratu du eta Eusko Jaurlaritzak bere programak betetzen dituela ziurtatu du. Eta talde argazkia da gaurko azalekoa, bertan agertzen dira Imanol Pradales lehendakaria eta Pedro Sánchez Espainiako presidentea. Imanol Pradalesek jarrera gardena defendatu du demokrazia bermatzeko iparrorratz gisa. Akordioan inguruan. Gipuzkoara goaz, Notizias de Gipuzkoan argazkia gailentzen da ere, itsasontzi bat kasu honetan, 10 urte baino gehiagoko eraikuntza artisauaren ondotik San Juan itsasontzia prest dago uretara irtetzeko eta prest izateko Kanadako bidaiari ekiteko. Baleontzi baten erreplika da San Juan itsasontzia. Bestalde, titularrak hause dio Estebanek erakundeen ezegonkortasuna eragitea leporatu diola Anduezari. EAJko presidenteak kritikatu du, Euskara bermatzeko jeltzalek egindako proposamen aurrean izan duten erretolika. Diario de Noticiasek zera dio animaliek 1000 istripu eragiten dituztela urtean Nafarroan, gehienak basurdek eta orkatzek eragindakoak, eta Diario de Navarrak ere titular berdina ekarri du. Honek gehitzen du, kasuen 171 datua ematen du, kasuen 171 izaten direla orkatzak eta basurdeek eragindakoak. Eta Diario de Navarran, argazkikoa Miguel Indurain da, txirrindularia, 30 urte bete dira Kolonbian zilarrezko domina irabazi zuenetik, eta zilarrezko dominarekin berarekin agertzen da argazkian. Berdina dira gaurko El Correoren bi azalak, titularrak zera dio. EAJak Andueza kanporatu duela koalizioa tenkatzeagatik desafio tonuan. Estebanek eta jeltzalek mesfidantza sortzea leporatu duete PSeko buruari. Eta 2 urte bete ziren atzo Israelek Palestinar herriaren aurkako genozidioa hasi zuenetik. El Correok horren inguruko lan berezia egin du eta argazkian ere hori nabarmentzen du. Eta azkenik eta Bozento taldearekin amaitzeko, El Diario Vasco titularrak dio Bilduk bere hautagaiari buruzko eztabaida abiatu duela, Goiak uko egin ostean, Izagirre favorito den bitartean koalizioa, EAJ-PSE gobernuaren alternatiba izango da Donostian. Eta goizeko 7:38 minutu direlarik, onaino gaurko azalen errepasoa. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2etan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian. Informazioaren aria, naiz irratian. Ez naiz inor
Galdera bakarra eman nizun, dagoeneko 6. atikoaz, ta ez dut ikusten amaiera. Kanpoan indiferentzia, irrifarreta oiu isilduak, ez zaitez arduratu, ez du axola. Egin behar da, ta libre naiz. Azkenian, zalantzen sustraiak usteldu dira. Introspekzio bidai hontan, ikasgai bat. Zu bezalako pertsonetatik, ies egitea. Goizeko 7 eta 52 minutu dira, asteazkena da, egin dugu aste erdia, eta bagoaz astearekin eta goizarekin ere aurrera esango nuke Donostian ditu dela dagoeneko zain Egoibelatik eta Garazi Kastaino egunon. Egunon. Egunon zala. Bueno, Egoi dauka hotsa apur bat urratuta izan daiteke? Bai, egia esan genago oso ongi. Hasta denean gaizki esnatu nintzen, sekulako tripako minarekin, atzo zertxo baito beto, baina horinen eztarrekin gaizki nabil eta agian COVID-aren proba egin barko nuke. Zoke, gaizki, baina, Piskat bueno. vintage daia, Baina, bueno, nik uste dut pixka patxal gaudela Donosti aldean, Babilu aldean ere berdina esateko nintzen, Astelenean etorri nintzen apur bat makal, atzo txarrago eta gaurria egunetik egunera, bueno, antzaden ez kriston gripe piloa dago. Ni ere ala nabi, bueno, egia esan garaia denez ez dakit alergia den, gaizki sendatutako gripea. Nire inguruan gripe baino gehiago COVID, Bai, lagun pare bat COVID-ekin daude, ezagun batzuk ere, bueno, arrasko, ez dakit, 4 pertsonek edo esan diatazkeneko 10 egunetan. Bueno, bada zerbait. Eta, uste dut, hemen etxonetako norbaitek ere hartu zula pasaren astean. Zugu publikoki esango, baina... Bai, niri egia esan Garazirekin nagoe, apurrate vintage egiten zaitia, igual funatuko naute baina, nire inguruan dago mundu guztia gaixorik ere eta inork ez du probarik egin. Nik inguruan ere ez du somatu, baina ez dakit ere... Nik uste gertatzena COVID-arekin bereziki dala, nolakoa den bizitza ez, denok ditugu ardurak, denok dugu lana, orduan ikusten baldin badugula ez dakagula COVID gogor bat, alegia sukarrakin eta nola baite oean gelditzea behartzen gaituena. Azkenean badakigu ez, zer esan nahi duen proba egiteak, agian positibo ematen duzu, baina zuk zure burua nola baita ongi ikusten baldin baduzu horrek behartzen zaitu lanera ez joatera, baina alternatiba okerragoa da, kaso egiten ari garena da zabaldu. Bai, nik uste dut horrere oraindik bueno, esaten dena asko, mendiko hobeto edo zintzuagoak aterako gara, bueno, hori zurritxo izan zen, denok frogatu genuen, baina bueno, agian beste kultura batzuek dituzten ohitura batzuk barneratuko ditugu, eta dela musuko gaizki sentitzen garenean, frogarik egin gabe ere, beste herrialde batzuetan, musuko arabiltzeko ohitura oso barneratuta dute.
Europa goaldean esango nuke Nik aitortuko dizuen nintzaloietakoa baina nola behiteko, zibismo mantendu behar dugu, eta behitu asian ez zer gertatzen katarro baldin badakazu musukoa jartzagatik, oraindik ez dut egin. Egia uste dut, akaso lotxa dela edo baita ere, musukoarekin norbait ikusten baldin baduz egiten dugu denok, autobusean ala gaitxorik dago, ez gerturatu honen gana. Ez dakit beste den hori, edo, ez talo batzuk esango zu bestela, niri erridikulo sensazioa ematen ditu oraindik musukoarekin joateak. Eta da guztiz, ohitura kontura eta kulturala, ez? Niretzak parkatu garazi. Niretzako bihurtu da Daviden izar bat. Maskaria eramatea. Baina Daviden izar bat zein ikuspegitik. Azuzara Davideko izarra daramazuna edo ikuste duzuna norbait musukoarekin sentitze duzu Davideko izarra daramala? Apurrat biak, ez? Ez dakit. Uste dut geratu zaigula apur bat maskaria daraman jendearen gana ez hurbiltzearen kontu guzti hori, eta egian hori da egin behar duguna, Baina horregait, apurrat bruta izan naiz. Baina, maskaria daraman, tokatzen zaizu metroan alboan edo autobusean maskaria daraman pertsona bat, eta ezinateke tenso jarriko segituan. Eta teorien ez denuk egin beharko, ze pertsona hori gainera da zintzotasunez jokatzen, zuez kutsatzeko, eski kontrasankorra da. Akaso seguruagoa da, persona horren alboan jartzea. Noski baiet, Claro, baina sortu zaigu COVID-aren eta pandemiaren garai horretatik horrelako, ez dakit, bazterketa sozial, ez dakit zelan nahi du. Egia da, nik adibidez, ez dugu barneratu, baina tarteka, ikusten ditu da, agian aireportuetan edo horrelako eremuetan musuko gehiago, eta arreta ditu dit, pandemiaz geroztik. Eta ez dut uste den COVID-agatik denik, Badakizuen honik ikusi dituen nik aurten udan musuko asko, eta ez usteko eraman nuen. Non? Kuban. Pila bat. Kuban dakaten osasun hezkuntza gurea baina askoz ere handiagoa da. Agian horregatik da. Eta bereik gaina jakitun dira gauza neko muturrera ematen dutena da, badakite herrialde pobra diela, pobra baliabidetan esan nahi dut, medikuntza osona daukatea, baina gaurkoz, sendagaiak lortzea zaila izaten da, hori beraiek oso barneratuta daukate, egia da baitere hiritan, hasian esan honik, Habanan zer dago hemen, agerraldi potente bat edo, ez askotan ditute baitere, kaletan ke asko dagoelako, diesela ez da beti honena, baina egia da, eta adintarte guztietan ikusi nuen, adibidez, gaztek bai egite dutela, demagun lan egiten dut gobernukoarekin baten, eta hor badaude, 50-60 urte inguruko jende esende, eta bereik jartze dute hain zuzen ere, ez zabaltzeko gaitza, eta pentsa zer den, kuba baten, 30 gradurekin eta ezetasuna muturrainokoa jutea musuko batekin, baina? Ze sensazio eta horitza pentsarrak, udara, musukoa, bustita, muturraren kontra, nire gauzek hain deseosoak egiten zizkia, baina ikasi beharko genuke, Eta ikasi genituen gauza asko, eta gauza garrantzitsua asko, eta gauza ezain garrantzitsuak, baina ikasi genituenak, adibidez, doministiko egiten duzunean geratzen den mokillo horrek nolako usain txarra daukan. Musukoaren kontra azalba, diozu. Gero baita, pandemiaren baitan ere, ikasi genuen, Jonan Fernandezek dirudiena, baina askoz ere gaitasun handiagoa duen gizona dela, labiko buru bezala, tan. Dentrako balio duen gizona da. Bai. Non ibiliz, jalakoatik jundala, baina duela gutxe santziaten non zebilen oren. Ideiek ez. Erakunderen batean, ez dute esango, ez dute ausartuko, ez ez ere esatera, ze geran kasartuko, baina egunon. Agurtu dugu Jonan Fernandez hemen diren, eta eskertzen dugu oroar, hain esparru ezberdinetan egindako lan guztia. Txiko patzo esaten dena. Bai, hori da. Kontu serioak eta txorradak denak aipatu ditugu gai berdinean, baina bagoaz aurrera. Apur bat gaurkotasun gehiago izan dezakeen kontu batekin. Hartzak heldu dira antza denez, Nafarroa ingurura garazi? Bai, etxo ingurura, beraz, gure mugetatik oso gertu, eta egia da, esperotakoa zela, edo bideratutako, esperotako berri on bat, hobe esan da, bultzatutakoa, baina beti dela berri on bat, baina
Bueno, aktualitate horretan azpimarra egin beharrean, egia esan, egoi hemen ondoan daukadanez, eta pentsatu, Biar Egoirekin hau komentatzea, bera, hain bidaiaria izan da, eta bestelako pizti asko dauden inguruetan ibilita. A ber, hau aitortuko dut, arreta ditu dit, Yellowstone telesaia ikusten ari naizelako. Eta orduan hor, hartza asko agertzen dira, eta bildurra ematen dute. Eta esaten, a ber, etxeko arana oso gertu dago, ni hortik ibiltzen naiz, zer Kristo egingo genuke gu, jada ez gaudela ohituta hartzen edo alako piztien inguruan ibiltzea, ni ez nintzateke kapaz izango ongi erreakzionatzeko, nahiko ziur dakar. Teorian gure burua handiago erakutsi behar dugu. Hori ba, baina ni ez ni komplikau dago, nik. Urrun baldin badago, geldirik egon, te kuesten baldin bat zure gainak ertzulatzen hasia dela. Egia da, zaloaketanik bereziki, askizaia genukela, naiz eta asko saiatu. Itxura audiarena ematen. Baina estatu batuetan, eta Kanadan eta bar badakate horretarako tresna, noski? Hartzen kontrako spray famatu hori. Bai, ez ezagutzen garatzen. Bai, eta hau benetan saltzen da, gainera uste dute, Kanadan toki jakin batzuetara juteko junbarezuela, edo spray horrekin edo arma batekin, bestela ezin duzu joan. Eta bada, alako, hau garrantzitsua da, spraya da, hartzei botatzeko, ez gure buruai botatzeko, baina horrela estintore txiki moduko bat. Ai, ama. Eta, baina... Bai, ez dala repelentea esan nahi duzu. Hori da, baina eraberean ausardia behar da, pentsatzen dut spray hori botatzeko hartzai... Nahiko gertu. Hori da. Lagun batek Brasilera bidaiatu zuen, eta jaguarrekin ibili behar ziren bertan kontuz, eta teknika omen da berdina, handia itxurakerietan jaustea, eta handia zarenaren itxura hori egitea, eta egiek esaten meten zieten, motxila buru gainean jartzeko, eta horrela altuago zirela, eta gure lagunak kontatzen zigun, gaina, dala txakur batekin gurutzatzen da kalean, eta ja kakaiten du gainean, hortan esaten zen, imaginatu nio, oianean sartzerakoan, esaziatenean motxila gainean jartzeko, eta usteko gerturatzen jaguarra, ze aurpegi jarri nion tipuari, bani egia da uste dudala ezingo nukela horrelakorek egin. A ber, holakotan gaina jakibarko nuke animaliek alde egiten beldurragatik edo lotxagatik. Plan, zeizea. Mochila buruan. Izaki ridikulo hori. Hau ez dut jango bazpare. Ez diala honik egingo. Baina, por cierto, agertu dan hartza hau nongoa da? Aragoitiko kerrentza. Bai. Izena jarri beharko diogu, gogoratzen zarete kamiltxorekin? Hoi esan barnun, ezinik, albiste hau ziklikoa da, urtero pare bat aldiz, sartzen dia hartzak edo alde intuen den guren, nik beti gogoratzen ez kamil gaixoaz. Bai. Eta gero ezakazu esintxazioa baitere, nola, ezakit, gehiagi gorepatzen dugun hartza edo gehiagi baztertu otxoa, baina badirudi otxo bat agertzen den bakoitzean eta pare bat ardiakatu, ondamendia. Polemikoa. Hori bai, baina hartza etortzen denean, ongi hartzak, venga. Baneri, ibili naiteken mendietatik agertzeak ez dit ilusio berezirik egin. Inoiz eukizu horrelako agerraldirik, animali basatiren bat atera zaizuela? Ez. Osea, okerren pasa izan duana, igual mastinen batek jarraitu zaitunean menditik, ohikoa izaten dela eta luze jarraitzen zaituzte gainera, baina, bueno, txakur bat izaten jarraitzen du, baina... Baina, mastin bat ere, esango nuke nahioko nituzenik akaso animali basati batzuk, Bai. Mastina baino. Nahiko animali daude, eta bastante basatiak ere, animalia baino txarragoak direnak. Bueno, honekin Ikerre Gurrutxagari emango diot pasoa, gaur ez dagoelako gurekin, baina etxeko lanak egin utzi ditu. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Asteazkena, tunaren bukaeran argia, venga, animo. Astea bukatzeko geraz eta gutxiago geratzen da eta. Atzo ekarri behar nizuen kantu hau, atzo azaldu nahi nuelako, gaur ekartzen dut. Taylor Swiften kantu bat da. Taylor Swift, bada, estatu batuetan, Pensilvanian sortutako musikaria 89an, eta ezagun aspalditik bada ere, aurreko birak, erazturrek, mandu zer esan ugari mundu mailan. Kontua da,
bueno, ni bentsat ez nuen espero, eta ez dakit jendeak esperoko zuen edo ez, baina 12. disko bat atera duela bere ibilbidean, 12. diskoa, The Life of a Show Girl, show emakume baten bizitza, nola baita izango litzatekena itzulpena, ez dakit showgirl ez zehazki horrela ulertu behar den edo ez, baina, hortik doa kontua. Eta disko entzuten eta esaten nuen, suabe dago, lasaia dago, Elizabeth Taylor kantua jarri dugu ja irratian, gainera entzuten eta bitxe egiten zen ez, Elizabeth Taylor Swiftek abestea, horlako gauzak, eta entzuten nintzen bitartean esaten nuen, disko honek badu Sabrina Carpenter egiten ari denaren antzik eta pop estilo horretan eta badu gertutasunik eta disko entzuten, ara non diskoari izena ematen dion kantua The Life of a Showgirl, azken tokian dagoen kantua, Sabrina Carpenter berarekin egin da duen. Hortaz, bitxikeria iruditu zitzaidan, eta ulertzeko diskoan ondik doan ere, abesti hau ekarri nahi izan dizuet. Aldekoak eta kontrakoak ditu, zaleo asko dituen ororik gertatzen zaion bezala. Batzuk, besta disko ona, hau ez tekizen. Disko ona edo ez, askotan oso subjektiboa den zerbait da, baina nik uste dut Taylor Swiftek ez dakiela disko txarrik egiten, ja. Honekin, asteazkena, eskerrik asko. Bihar arte. Her name was Kitty, made her money being pretty and witty. They gave her the keys to this city, then they said she didn't do it legitly. I bought a ticket, she's dancing in her garters and fishnets. 50 in the cast, 0 missteps. Looking back, I guess it was kismet. I waited by the stage door, packed in with the autograph hounds, barking her name, then glowing like the end of a cigarette. Wow, she came out. I said, you live in my dream. Then she said to me, hey, thank you for the lovely bouquet. You're sweeter than a peach, but you don't know the life of a showgirl, babe. And you're never ever gonna wait. The more you play, the more that you pay. You're softer than a kitten, so you don't know the life of a showgirl, babe. And you're never gonna wanna. She was a menace, the baby of the family in Lennox. Her father whored around like all men did. Her mother took pills and played tennis. So she waited by the stage door, asked the club promoter arrive. She said, I'd sell my soul to have a taste of a magnificent life. It's all mine, but that's not what showgirls get. They leave us for dead. Hey, thank you for the lovely bouquet. You're sweeter than a peach, but you don't know the life of a showgirl, babe. And you're never ever gonna wait. The more you play, the more that you pay. You're softer than a kitten, so you don't know the life of a showgirl, babe. And you're never gonna wanna. I took her pearls of wisdom, hung them from my neck. I paid my dues with every bruise, I knew what to expect. Do you wanna take a skate on the ice inside my veins? They ripped me off like false lashes and then threw me away. And all the headshots on the walls of the dance hall are of the bitches who wish I'd hurry up and die. But I'm immortal now, baby dolls. I couldn't if I tried. So I say, thank you for the lovely bouquet. I'm married to the hustle and now I know the life of a showgirl, babe. And I'll never know another pain hidden by the lipstick and lace.
Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Hamasek Israelen erretiratzea eta Gazan Palestinako gobernu bat egitea azpimarratu du negoziaketetan. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok. Fauzi Jaurmer Hamasen politikoko goi kargudunak mugimendu islamistaren lehentasuna zerrendatu ditu. نشيد ونقدر عاليا Suetean iraunkorreta integrala, Israelgo soldaduak Gazatik erabat erretiratzea, laguntza humanitarioaren murrizketarik gabe sartzea zerrendan, desplazatutako pertsonak etxera itzultzea, berreraikitze prozesu oso bat berehala hastea, teknokraten batzorde palestinar batek gainbegiratuta eta presoak trukatzeko akordio justu bat. Gurean berriz Gasteizko lorezainek lan hitzarmen berria lortu dutea, bukatu da Enbiser enpresako lorezainen greba, 108 orduko murrizketa eta 3 urtetan 5.000 euroko soldata igoera adostu ostean. ESK sindikatuak garaipen biribila hitzekin definitu du akordioa. Antolakuntza eta mobilizazio bidez emaitzak lortzen direla aldarrikatu du. Esan dute ere borrokari esker EAJ zein PSek sustatzen duten azpikontratazio basatiaren prekarietatea gainditu dela. Eta Bizkaiko enpresen 30%ak aurreikusitakoa baino fakturazio txikiagoarekin bukatuko du 2025 urtea. Zebek patronala gainera presta gertu da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lanbide arteko gutxieneko soldata negoziatzeko. Nosotros siempre hemos tenido un talante dialogante. Si los sindicatos quieren hablar de esta cuestión, nosotros estamos dispuestos a hablar de esta cuestión. Hala ere, absentismoaz, produktibitateaz eta malgutasunaz hitz egitea eskatu dute. Arlo politikoan berriz, Aitor Estebanek lekuz kanpo ikusten ditu, Eneko Anduezaren kritikak tentsioa, tirabira eta mesfidantza sortzea gotzi dio. Es él el único que las hace y al final lo que genera es tensión, fricción, desconfianza, innecesariamente en un tono retador. Euskadi Buru Batzarreko buruaren adierazpenen aurretik Eneko Anduezak herri irratian Eneko Goiari erantzun dio, iseka ez dela bidea ohartarazteko, eskaera egin die alderdikidei. Lehendakari Pradales le estamos escuchando últimamente que no tenemos que contagiarnos del ambiente de crispación que hay en Madrid, que no hay que trasladarlo aquí a Euskadi. Por tanto, el Lehendakari Pradales tiene una muy buena oportunidad para decirle al todavía alcalde de San Sebastián, Eneko Goya, que el insulto no es el camino, ¿no? Que hay que rebajar. Eta estatu frantsesak bizi duen krisi instituzionala bukatzeko Sebastian Lecornu ministro dimitituak bilera erronda hasi du, geroz eta nabariagoak dira Macronen aurkako ahots kritikoak eta hauteskunde legegile berriak ere aurreikusi dituzte. Reina Sanz alderdiko Gabriel Attal ala Horizontal alderdiko Eduard Philippe Macronen gertukoak izan dira, biak izan dira lehen ministro, baina orain estatu frantseseko presidentea kritikatu dute. Philippek hauteskunde presidentzialak eskatu ditu. Et c'est indispensable, il annonce qu'il organise une élection présidentielle anticipée, c'est-à-dire qu'il part immédiatement après que le budget a été adopté. Estatu frantsesean agenda markatu duen beste aukeretako bat ere bada, erretretaren erreforma bertan bera uztea, gobernu berri bat osatzeko bidea errazteko. Elisabeth Bornek egin duen proposamena dau eta ordezkari hainbaten babesa jaso du. Eta aipatuko dugu ere nola ez, etorkinak Hendaiara iragaten lagundu zituzten lagunentzat, isunak eskatu ditu prokuradoreak. 6 auzipetuentzat isunak galdetu ditu prokuradoreak, jakuz dinamikapean migrazio politikak salatzeko elkarretaratzea iraganda auzitegiaren atarian. Eta Euskararen alde ekinaldi berri baterako unea dela Euskara lehen lerrora ekarri eta benetako jauzia egiteko adierazi du kontseiluak. Horretarako lehenbiziko urratsa abenduaren 27an izango da miribila euskalduntasunaren biribilgune handi bihurtzea izango dute helburu. Idurre Eskisabel. Argi dago, euskaltzaleon garaia da. Biltzekoa, elkarrekin arnasa hartzekoa. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda BI10 errepidean, A8aren baitan 124. kilometroan Barakaldon, Irungo norantzan eta horren ondorioz errei bat dago itxita eta autopilaketak daude Pegi. Eguraldiaren ondin norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Egonkor jarraituko du eguraldiak asteazken honetan, baina aldaketa zantzu batzuk nabarituko dira.
Goizean, goi mailako hodeiak ugariak izango dira, tarteka zeruari kolore zuriska emango diote. Hala ere ez diote trabarik egingo eguzkiari eta giro argia izango da. Hala ere da goizean goizetik hasita Bizkaiko kostaldean, bereziki ipar-mendebaldean hodei baxuak agertuko dira eta goizean zehar pixkanaka kostaldean zehar hodei baxu hauek ugaritzen joango dira. Arratsaldean hodei baxu hauek Kantauriar isurialdera zabaltzen joango dira. Azken orduetan zerua estali xamarri geratuko da eta gau partean euri txiki pixka bat ere izango da bertan. Ego isurialdean goizean giro eguzkitsua izango da eta arratsaldean ere antzeko jarraituko du nahiz eta bertan hodei gune batzuk agertuko diren. Haizeak goizean goiz aldakor eta ahul joko badu ere goiz erditik aurrera ipar-mendebaldera egingo du. Aldaketa unean bolada zakar batzuk utziko ditu kostaldean eta ondoren arratsaldean bolada zakar hauek lurraldearen hegoaldean emango dira. Temperatura minimoek gora egingo dute, 10 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek orokorran behera egingo dute, Erriberan izan ezik edo Ebro bailaran izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurian 21 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Jorraizpurua teknikan urriak 8 da, asteazkena. Informazioaren aria. Donald Trumpek aurkeztutako bake proposamenari Israelek ezarritako betoak altxatzeko aleginetan dabil Hamas Gazako aginteari uko egin aurretik. Armada sionista zerrendatik erabat erretiratzea eskatu du mugimendu islamistak eta publikoki ere jakinarazi du ez duela begionez ikusten Gazako gobernua atzerriko potentzien kontrolpeko nazioarteko batzorde baten eskuetan gelditzea mendebaldeko estatuek izango luketen eragina dela eta negoziaketek aurrera jarraitzen duten bien bitartean Egipton. Dena ondo bidean asteazken honetan helduko dira, Sharm el-Sheikh Ameriketako Estatu Batuetako talde negoziatzailea baita Israeldar delegaritzako buruzagiak ere. Une honetan begirada guztiak plan horren lehen fasean jarrita daude. Alegia baitu Israeldarren eta gatibu Palestinarren elkartrukean. Zalantzaz beteriko bigarren faseak kezkatzen du ordea Hamas. نشيد ونقدر عاليا كل الجهود والمواقف. Fauzi Barumek Hamasen politikoko goi kargudunak mugimendu islamistaren lehentasun zerrendatu ditu. Sueten iraunkor eta integrala Israelgo soldatuak Gazatik erabat erretiratzea. Laguntza humanitarioaren murrizketarik gabe sartzea zerrendan, desplazatutako pertsonak etxera itzultzea, berreraikitze prozesu oso bat berehala hastea, teknokraten batzorde palestinar batek gainbegiratuta eta presoak trukatzeko akordio justu bat. Hamasen ordezkariak Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak etengabe planean inposatu nahi dituen aldaketak salatu ditu. Egungo negoziazio erronda oztopatzeko eta ahultzeko helburua dutelako aurreko bake akordioekin egin zuen bezala. Armagebetzeari dagokionez, Hamasek bere armak Egiptoko eta Palestinako batzorde bati entregatzea onartzen du konponbide global baten esparruan, baina erabat baztertzen du Gazako zerrendaren kudeak eta atzerriko trantsizio batzorde bati ematea. Gutxi zehaztu da honen inguruan, baina jakina batzorde horrek bi buruzagui izango lituzkela, Trump bera bat eta Tony Blair Britania handiko lehen ministro bestetik. Eta aipatuko dugu baita ere Gazarako azpiegitura zibil eta medikuaren suntsipen sistematikoak zerrendako giza existentziaren kolapsoaren pareko egoera ekarri duela salatu du publikoki bertako osasun ministeritzak. Gazako administrazioko arduradunen arabera, bertan gertatzen ari dena ez da krisi humanitario bat edo Israelen okupazioaren krimenen historia luzearen beste zati bat. Giza existentziaren zutaben erabateko kolapso deliberatu bat baizik hitz horiek erabili dituzte eta krimen hauek genozidio sanitario bezala ere definitu dute. Dagoeneko, Gazan ospitalek 67.163 hildakoen berri eman dute urriaren 7 bitarte, 20.000 bat aurrak ziren, 1.700 osasun langileak. Nazio Batuen erakundearen arabera, hildakoen kopuru erreala 10 aldiz handiago ere izan daiteke, lurraldeko 38 ospitaletatik 25 zerbitzuz kanpo gelditu dira eta gainontzekoak modu partzialen eta baldintza kaskarretan jarduten dute. Goizeko 8:09 dira. Informazioaren aria. Ekonomia eta lan kontuetan berriz, Gasteizko lorezainek lan hitzarmen berri eskuratu dute.
Beraz, bukatu da Enbisar enpresako lorezainen greba, 108 orduko murrizketa eta 3 urtetan 5.000 euroko soldata igoera adostu ostean. ELA sindikatuak deitu duen asanbladan eta LAB zein SEKA sindikatuek deitutako bigarren asanbladan baleko eman diote enpresa batzordeak eta Enbisar enpresako arduradunek adostu duten lan hitzarmen berriari. LAB sindikatuak jakinarazi duenez ondorengo 3 urteetan 5.000 euroko soldata igoera izango dute lorezainek. Hori ez ezik urteko jardunaldia 108 orduko ordura murriztu da eta erreleboa sustatzeko erretiro partzialak lehenetsiko dira. SEKA sindikatuak garaipen biribila hitzekin definitu du akordioa. Antolakuntza eta mobilizazio bidez emaitzak lortzen direla aldarrikatu du. Esan dute ere, borrokari esker EAJ zein PSek sustatzen duen azpikontratazio basatiaren prekaritatea gainditu dela. ELA sindikatuarekiko kexa adierazi du SEKA sindikatuak langileen kontsultatu gabe batasun sindikala hautsi eta grebaren eragina murriztu izana egotzi dio. Maider Etxebarria Gasteizko alkateak balioan jarri du Enbisar eta enpresa batzordeak akordioa lortu izana, lorezainak gaur bertan itzuliko dira ohiko lanara, hala ere, Enbisarrek eremu berdeak eta lorategiek berreskuratzeko ere kronograma bat egin beharko du. Eta enplegu kontuetan ere, Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak ez du Ribera Gourmet enpresako kaleratze kolektibo hartu men egin dio LAB sindikatuak aurkeztu duen demandari, izan ere, enpresak ez duela 10 kaleratzen arrazoia egiaztatu esan dute epaitegiek. LAB sindikatuak oroitarazi duenez, enpresak 18 langile kaleratzeko enplegu erregulazioko txostena aurkeztu zuen. Argudioa Koreian zuen lursail bat zen, enpresaren esanetan lurra kalitate txarrekoa zen eta ez zen errentagarria. Azkenean lursaila uztea erabaki zuen eta bertan lan egiten zuten langileak kaleratu. Epaileentzat lurraren argudioa ez da nahikoa. Ez ditu kaleratzea justifikatzen, gainera Komisiones Obreras ELA eta LAB sindikatuek osatutako enpresa batzordeari ez zitzaion kaleratzen berri eman. Eta datu esanguratsu bat ere eman beharra dugu enpresa arlotik. Bizkaiko enpresen 30%ak aurreikusitakoa baino fakturazio txikiagoarekin bukatuko du 2025. urtea. Fakturazioa apalagoa eta zalantza gailentzen ari dira Bizkaiko enpresetan, lankostuak, fiskalitateak ala lan jardunaldia dira zebek patronaleko enpresen kezka nagusi. Guillermo Bruces. Aunque la estabilidad se mantiene relativamente en la facturación y el empleo, las empresas perciben que su competitividad en el mercado sigue estando a prueba en un entorno cada vez más complicado. Egungo testu inguruari buruzko azterketa aurkeztu dute eta sektoreka industrian egoera polarizatuagoa aurre ikusten dute. Berretsi dute ere, galerak aurre ikusten dituzten enpresa gehienak txikiak eta ertainak direla, 11 eta 50 langile artekoak. Prentsaurrekoan, Guillermo Buces eta Francisco Javier Azpiazu presta agertu dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako lanbide arteko gutxieneko soldata negoziatzeko. Nosotros siempre hemos tenido un talante dialogante. Si los sindicatos quieren hablar de esta cuestión, nosotros estamos dispuestos a hablar de esta cuestión. Hala ere, absentismoaz, produktibitateaz eta malgutasunaz hitz egitea eskatu dute. Informazioaren aria. Aitor Estebanek lekuz kanpo ikusten du Eneko Anduezaren hitzak, tentsioa, tirabirak eta mesfidantza sortzea gotzi dio eta bitartean EH Bilduko Pello Txandianok heldutasuna eskatu du. Arrabots luzea eragin dute Eneko Anduezaren igandeko hitzek. El que ha ido por libre es el Partido Nacionalista Vasco, ¿no? Por tanto, habrá que preguntarles a ellos si están dispuestos a seguir presentando iniciativas de este tipo, de corte identitario. Hitz hauen ostean, Eneko Goia Donostiako alkateak ahobero deitu zion eta orain Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidentearen kritikaldu da. Maila horretako adierazpenak egiten dituen bakarra Andueza bera dela esan du. Es él el único que las hace y al final lo que genera es tensión, fricción, desconfianza, innecesariamente en un tono retador. Estebanen aburuz zalako adierazpenak egiteren zergatia PSE barnean Anduezak duen agintaritza berresteko izan daiteke. Quizás lo utiliza porque necesita así afirmar su autoridad dentro de sus correligionarios y en su propio partido. Euskadi Buru Batzarreko buruaren adierazpenen aurretik Eneko Anduezak herri irratian Goiari erantzun dio, iseka ez dela bidea ohartarazeko eskaera egin beharko dutela alderdikidek.
Lehendakari Pradales le estamos escuchando últimamente que no tenemos que contagiarnos del ambiente de crispación que hay en Madrid, que no hay que trasladarlo aquí a Euskadi. Por tanto, el Lehendakari Pradales tiene una muy buena oportunidad para decirle al todavía alcalde de San Sebastián, Eneko Goya, que el insulto no es el camino, ¿no? Que hay que rebajar tensión y que desde luego no puede tapar su mala gestión a base de insultos, ¿no? Yo creo que ayer Eneko Goya se hizo un tellado. En cualquier caso, lo único que me queda por decirle al señor Eneko Goya es que le deseo mucha suerte y que sea muy feliz en esta nueva etapa que va a abrir, o por lo menos que sea más feliz de lo que es ahora. Eta aipatu beharra dugu ere Koldo auziaren baitan, Victor de Aldama enpresariaren dirua jasotzeatik espetxeratutako Guardia Zibilaren testigantzak, polizia kidego horren baitan zeuden bi aldeak eta balizko gehiegikeriak agerian utzi dituela. Izan ere, Guardia Zibilaren unitate antiterroristak egindako bi galdeketa grabatu zituen Ruben Villalbak, eta grabazio hauetan entzun daitekenez, Jose Luis Ábalos ministroiaren aholkularia izandakoaren mugikorrek euren gainaino arrastoa utzikote zuten beldur ziren. Ruben Villalba komandanteak gaur egun espetxean dagoena Koldo Garziarekiko lotura zen. Guardia Zibileko goi karguek venezuelatik itzularazi zuten Garziari eman zizkion telefonoei buruz galdetzeko. Villalba dirudienez ezen fio eta bere iPhone 14arekin grabatzea erabaki zuen. Grabatzeko botoia goizeko 9 eta 24etan sakatu zen zehazki. Yo la verdad que entré en psicosis. Yo entré, sobre todo porque yo me veía con el nacimiento de otro niño y dije, hostia, macho, me voy a la cárcel, no sé, porque eso sí, ya lo sé, no, jefe, yo eso lo reconozco abiertamente, ahí sí tal. O sea, yo sé que es cierto que hostia, cuando llega la noticia de tal, de no sé qué, que te llamo por teléfono y tal, joder, hostia, nos quedamos acojonados, porque hostia, yo ahí ya que parece que vienen que tienen algo, tal, no sé qué. Grabazio eskasetan hierarkian gorago dagoen lehenengo agentea komandantea bera baino urduriago dirudi, beldur delako ez zoten dieten identifikatuko. Aitortu dio egunak daramatzala kasuan inplikatutako pertsonekin azken 2 urteetan izandako elkarrezketaren batean zerbait konprometitua idatzi ote duen aztertzen. Komandanteak bere nagusiari esan dio Koldo Garziaren telefonoen afera kontroletik kanpo gelditu zela eta ministro ere ikusi duela itxuraz Jose Luis Ábalos referentzia eginez inteligentzia zerbitzuak emandako mugikorretako bat zeramala. Luego es cierto que yo a los 2 días hablo con la UCO y le digo, oye, mira, macho, ¿qué pasa, qué no pasa? Ya nos tranquilizan, que Une batean Guardia Zibileko ofizialak Villalba lasai egoteko esan dio, ukorekin jada harremanetan jarri delako eta hauek ez kezkatzeko esan dio ziotelako. Elkarrezketaren audioa askoz luzeagoa da eta ukok garrantzitsuzat jotzen dituen esaldiak baino ez dira zabaldu. Garzia, de Aldama eta Ábalos auzipetuta dauden maskaren bilberako. Ordu bete 36 minutu eta 54 segunduko iraupena du. Informazioaren aria. Eta etorkinak Hendaiara pasatzen lagundu zituzten lagunentzako isunak eskatu ditu fiskaltzak. Atzo bertan 7 pertsona auzipetu zituzten Baionan arratsaldean eta bertan fiskaltzak isunak eskatu zituen 6rentzat, bertan ere izan ziren jakus dinamikapean migrazio politikak salatzeko elkarretaratzean. 2024ko martxoaren 14an korrikaren lehen egunean Irun eta Hendaiarteko Santiago Zubia Euskaltzale andanaren zirrara oihu eta urratsez beteta zela herritar talde batek 36 etorkin Ipar Euskal Herrira sartzen lagundu zituen. Poliziaren kontrolak ohikoak diren Zubian elkarturiko jendetza baliatu nahi izan zuten pertsona migranteak muga administratiboa gurutzatzen laguntzeko. Urtarrilaren 28erako epaiketarako deialdia jaso baldin batzuten ere saioa hasi bezain laster jakinarazi zien epaileak auzipetuei atzoko egunerako atzeratuko zela epaiketa. Hori dela eta atzo izan zuten epaiketa Baionako epaitegian 7 auzipetuek. Migranteak laguntzea etzela delitua aldarrikatu zuten, 10 urte arteko kartzela zigorra eta 750.000 euroko isuna jasotzeko arriskuan ziren auzipetuak. Auziaren amaieran ordea prokuradoreak eskaera apalagoa helarazi die.
lagun bakarra utzi du zigor galderarik egin gabe, pertsona horren errugabetzea galdeginez, eta beste 6entzat 1.000 eta 1.500 euro arteko isuna eskatu ditu 5 kasuan atzerapenarekin. Epaileak heldu den abenduaren 16an jakinaraziko du bere erabakia. Goizeko 8:40 urte egingo dugu atzera, duela 40 urte gertatutako Baionako Monbar hoteleko atentatuak Galen krudeltasunaren isla argia da, baina baita estatu terrorismoaren zigorgabetasunarena, atentatuan parte hartu zuten 2 mertzenario kondenatu zituztelako, inoiz ez egile intelektualak, zigorgabetasunari biktimen senideik 4 hamarkadaz jasandako diskriminazioa gehitu bertzaio, senide hauek jasandakoari aitortza egin diote Gogora Institutuak astearte honetan antolatu duen solasaldian. Egoi Belategi, egunon? Egunon, egunon entzule guztiak. Galen sarraskirik odoltsuena izan zen duela 40 urte egindakoa Monbar hotelaren kanpoaldean. Agustin Irazustabarrena, Enasio Asteasuinzarra, Jose Mari Etxaniz eta Sabin Etxaide errefuxiatuak ereltzitu zen. Eta beraien familiak diskriminazio eta humiliaziora kondenatu luzaz bigarren mailako biktima bezala tratatu zituztelako eta oraindik ere hala ikusten dituztelako hainbat sektoretan. Atentatu hartatik 40 urte pasa direnean Gogora Institutuak falta izan den aitortza eta errekonozimendu horri eskainitako mahai inguru antolatu zuen atzo Donostiako Ernest Lluch kulturetxean. Ainara Esteran gonbidatu zuten Egiari Zor elkartearen ordezkari gisa, Jomirena Landa EHUko zigor zuzenbideko katedraduna eta Jeronimo Rios Madrildik etorretako aditua zientzia politikoetan doktore dena eta Galen eta estatu terrorismoaren biktimen testigantzak jasotzagetik nabarmendutakoa. Berriki jasotako aitortza instituzionaletik aitortza sozialera egiteko beharra azpimarratu zuen Maitena Salinas ekitaldiko moderatzaileak. 40 urte dira dakizuen moduan Galek eragindako sarraski handienetik. 40 urte Monbar hoteleko atentatutik. 4 hamarkadako isiltasuna hausteko, bildu gara beste behin ere, eta aurrekoan aitortza instituzionala izan bazenuten, bai biktima zein familiakideek, gaur pitin bat zerbait zabaldu nahiko genuke ezta, pedagogia egin nahi dugu, sozializatu egin nahi dugu pasaden guzti hau. Jeronimo Riosek zen Zona Espezial Norte planean kokatu zituen galak salbuespen egoera bat naturalizatzera zetorrena. Ildo horretan adierazi zuen Frantziako estatuak zor bat duela Galen atentatu horiek aurrean ezerrez egiteagatik eta Espainiako estatuak era berean baduela zor hori frantziar nazionalitateko biktimekin abandonatuta geratu baitziren. Las víctimas no son clasificables, los dolores no son clasificables y los derechos a la verdad, a la justicia, a la reparación, a la no repetición, a la memoria, a la dignidad son indisociables de esa condición de víctima. Riosek nabarmendu zuen Espainiako estatuak hamarkadez kontrakoa egin duen arren ezin direla sekulan mailakatu biktimak interes jakin batzuen arabera. Euskal Herriko Unibertsitateko Jomirena Landak berriz, estatu terrorismoak Espain eta Frantziako egituren aldetik eduki zuen babesaz hitz egin zuen izan zeharkakoa edota zuzenekoa. Pero ya en la instrucción aparece el nombre de Amedo y se incluye en la propia instrucción una foto de Amedo porque en la propia instrucción, quien colabora dice, no, a nosotros nos reclutaron en Marsella y le enseñan la foto a Amedo y dice, sí, me parece que sí, ¿no? Y aparecen ya en la instrucción los nombres de Amedo, de Michel Domínguez y de un tal Francis. Zentzu horretan, auzitegien papera nabarmendu zuen Landak, izan ere atentatuan parte hartzagatik 2 mertzenario, baino ez zituzen kondenatu, errefuxiatu batzuk harrapatu zituzelako gainera eta jendarmeriari entregatu. Mertzenarioetako batek hasieratik azaldu zuen Espainiako poliziako Jose Amedok kontratatu zituela. Hala ere, etzen kontutan hartu testigantza hori. Bueno, en este sentido eran como víctimas de segunda y que sobre las que caía, ¿no? Como una especie de avión, como una especie de pozo de... Bueno, se lo merecían, ¿no? Con esa... Entonces, bueno, pues una cuestión muy dolorosa, ¿no? Porque al final la pérdida de un familiar es igual para todo el mundo, ¿no? Independientemente de la violencia que te lo robe, ¿no? Gauzak horrela, estatuaren biktima izan diren horiek, bigarren mailako biktima bezala tratatuak izan direla, salatu zuen Ainara Esteran, Egiari Zor Fundazioko ordezkariak senide orok aitortza eta erreparaziorako eskubide berbera eduki beharko luken arren. Eskerrik asko gehi. Gero arte. Informazioaren aria.
Estatu frantsesak bizi duen krisi instituzionala amaitzeko Sebastian Lecornu, le ministro dimitituak, bilera erronda hasi du. Geroz eta nabariagoak dira ere Macronen aurkako ahots kritikoak eta hauteskunde legegile berriak aurre ikusten dira. Senatuko eta Asamblea Nazionaleko presidenteak eta alderdi ezberdinetako ordezkariekin bildu da Lecornu, gaur berriz bilera errondarekin jarraituko du eta hauen ostean ondorioak jakinaraziko dizkio Emmanuel Macroni. Reina Sanz alderdiko Gabriela Talda edota Horizons alderdiko Eduard Philippe Macronen gertukoak izan dira. Hain gertukoak biak izan direla lehen ministro, baina orain estatu frantseseko presidentea kritikatu dute. Philippek hauteskunde presidentzialak ere eskatu ditu. Et c'est indispensable, il annonce qu'il organise une élection présidentielle anticipée, c'est-à-dire qu'il part immédiatement après que le budget a été adopté. Beraz, Emmanuel Macron isolatu gelditzen ari da. Atzo, Senatuko eta Asamblea Nazionaleko presidentekin bildu zen bakarrik, eta askok hauteskunde berriak deitzeko keinu gisa identifikatu dituzte topaketa hauek. Le Canard Eixain, egunkari satirikoak baieztatu du, azaroak 16 eta 23rako deituko direla hauteskundeak. Eta agenda markatu duen beste aukeretako bada, erretretaren erreforma bertan uztea gobernu osaketa bideratu alizateko. Elisabeth Bornek egin duen proposamen honek, ordezkari hainbaten babesa jaso du. Il y a un chemin peut-être pour obtenir cette suspension. C'est le sens d'une interview qui a été donnée par une ministre qui connaît bien cette réforme et c'est aussi ce qui nous a été dit dans le bureau. Rafael Glucksmannek baieztatu du, Lecornuk begionez ikusten duela erreforma bertan bera uztea, hauxe izan daiteke beraz, egoera desblokeatzeko beste bideetako bat. Eta Ameriketako estatu batuetan berriz, botere federalekin lehia bizian dabil Donald Trump, Ameriketako estatu batuetako presidentea, Guardia Nazionala bidali nahi du, hainbat hiri demokratikoetara, bertako botere judizial eta politikoen erresistentzia jasotzen duen bitartean. 1807ko insurrekzio legea aplikatzearekin mehatxatu du. Estatu Batuetako Guardia Nazionala afera nazionalak bideratzea helburu duen indar militarra da. Arazoak etxeak direnean ateratzen dira beraz kalera Estatu Batuarren askatasunaren eta arriskuaren arteko tentsio historikoa elikatuz. Trumpek ohikoa du Guardia Nazionala kalera ateratzearen mamua izatzea eta azkenengo Oregoneko estatuan eta Portland hiriburuan izan da. Azken aldean areagotu diren migrazio sarekaden aurkako protestak apaldu nahian. Aurrez, Illinois edota Kalifornia ere mehatxupean izan dira. Guztiak dira demokrateko gobernatutako eremuak. Oregoneko estatuan dago une honetan presidentearen jomugan. Larun batean baina, bertako gobernuak emititutako demandari esker, epaileak 14 eguneko epea eskatu zuen, eskaera hori bera ikertzeko eta beraz, oraindik ez da soldadurik bidali. Trumpek baina, eutxu egin dio bere nahiari, eta epaiari iskin egin nahian, igandean Los Angeleseko Guardia Nazionaleko tropak Portlandera berriz esleitzeko agindu zion Pentagonoari. Bigarren erresoluzio juridiko batekin egin zuen topo ordea. Astelenean 300 soldadu Chicagora 60 egunez bidaltzea onartu zuen, baina oraindik ez da gauzatu agindua. Aldi berean, 100 erreserbista gehiago Texastik Chicagora bidean jarri zituen bertako autoritateek ere jo dute epaitegietara. Trumpek pausu bat gehiago eman zuen, eta gerraldi berean 1807ko insurrekzio legea aplikatzea proposatu zuen. Lege horrek baimena ematen dio presidenteari armada edatzeko estatuek nahi ez izan arren. Gutxitan erabili da 19. mendean legea hala eginez gero 19. aurrekaririk gabeko militarizazioaren aurrean egongo lirateke hiri asko. Militarizazio horren atzean etxe zuriaren antimigrazio politikak eta Trumpen gobernuaren erretorika xenofoboa daude. Eta aipatu beharra dugu ere ezinbestean 9 urte igaro direla Kolonbian bake akordioak sinatu zirela. Ia hamarkada baten ostean, Iris Marin herriaren defendatzaileak talde armatuak modu larrian edatzen ari direla ohartarazi du. 2025ean egoerak okerrera egin duela azaldu du eta gaineratu du ondorioz egoera humanitarioa okertzen ari dela herrialdeko hainbat eremutan. Marinek eskainetako zifrak horren lekuko dira. 2002an 215 erailketa erregistratu ziren, hori zen marka. 2025ko urtarriletik abuztura 2019an
119 erregistratu ziren. Kolonbiako indar armatu iraultzaileek 2016an adostu zuten armak uztea, baina zenbait gerrillarik ez zuten paktua onartu. Une honetan 4 ezidio existitzen dira Kolonbian eta haien arteko gatazkan dira. Horien ELN-ren gerrilla gehitu behar zaie, hori ere zatituta baitago, gainera Golkoko klana dago, herrialdeko droga kartelik handiena, eta herrialdeko lurraldeen kontrolaren alde borrokatzen duten dozenaka talde kriminal munduko kokaina ekoizlerik handiena. Marinak azaldu du indarkeriaren areagotzea talde horien zatiketan duela oinarria. Izan ere ideologian baina bestelako helburuetan direlako indarra egiten, da modu gainera disidenteek gobernuarekin negoziatzera gonbidatuak armak utzi zituzten gerrillarien errekonozimendu bera jaso izana. Kirol aria, naiz irratian. Kilian Jornetek bukatu ditu States of On Elevation proiektuko 74.000-koak 31 egun ezberdinetan. Garazi Kastaino, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzuleo alpinista eta korrikalari katalanak Ameriketako estatu batuetan egin duen muturreko loturan 5.145 kilometro eta 123.000 metroko desnibel positiboa egin ditu. Jornetek dio abentura bat bizitzeko modu bat baino ez dela izan. Gogora dezagun iaz kolektiboa hobete hortzutzi zuela Alpine Connections xedea 19 egunetan biribildu zuenean, hau da, Alpetako 82 4.000-koak. Joan den igandean berriz, muturreko beste proiektua iragarri eta ikaragarri amaitu zuen. Ameriketako estatu batuetan ez zuzen ere duela hilabete bat aurreratu genizuen alpinista eta korrikalari katalanak States of Elevation hasia zuela. Hitz gutxitan esan da, herrialde horretako 14.000 oin baino gehiago dituzten mendiak igotzeko eta lotzeko asmoa zuen Alaskakoak izan ezik. Eta horrekoan bezala arrakasta itzela izan du. Son handia duten 72 edo 4.000-koak sinatzeko 31 egun besterik ez ditu behar izan. Igoera horiek guztiak oinez edo korrika egiteaz gain, kirolari horrek trantsizio guztiak mendilerro batetik bestera bizikletaren gainean egin ditu. Idatzi dituen datuak harrigarriak dira, denera 5.145 kilometro egin ditu hilabete eskasean. Horitako 4.133 bizikletarekin eta 1.011 oinez eta korrika. Desnibel positiboa berriz 123.055 metro eta denbora 488 ordu eta 52 minutu. Iraiaren 3an egin zituen lehen urratsak, hain zuzen ere Longs Peakeko Koloradoko aldatxetan eta urriaren 5ean berriz Rainier mendian Washingtonen amaiera eman zion proiektuari, besteak beste mendiarritxuak, Kaliforniako basamortuak, Sierra Nevadako ertzak eta Oregoiko oianak zeharkatuz. Eta txirrindularitzan Euskaltel Euskadik Txinan eta Frantzian esango dio agur aurtengo denboraldiari. 2 proba lehiatuko ditu aste honetan, denboraldiko azkenak hain zuzen ere. Tour of Tayu Lake Txinan eta Tour de Bande Klasikoa Frantzian. Xabier Berastegi, David Decker, Paul Hennig, Andoni López, de Abetxuko, Dani van der Turk eta Unai Zubeldia dira Tour of Tayu Lake itzulia lehiatuko duten 6 txirrindulariak. Ostegunetik igandera Ruben Perezen zuzendaritzapean. Gizon azkarrez eta urdekan ondo moldatzen diren ziklistez osatutako multzoa da. Izan ere, 4 etapak esprintean amaitzekoak dira. Beste multzo batek emango dio amaiera denboraldiari larun batean Bendeko Turra klasikoarekin, Frantzian Jon Aberasturi, Iker Bonillo, Ander Ganzabal, Xabier Risasa, Jordi López, Gotzon Martin eta Axel van der Turk izango dira leian, Jorge Azazak zuzenduta. Eta kirolekin amaitzeko, Pegi Diego Uriartek Kern Farmarekin berritu du 2027 arte 23 urteko txirrindulari nafarrak beste 2 urtez jarraituko du beraz taldean. Aurten Andaluziako itzuliko etapa bat irabazi du. 2020an egin zuen bat Kern Farmarekin eta taldeak ohar batean jakinarazi duenez, Uriarteren jarraipenak arrobiaren zaintzaren aldeko apustua islatzeaz gain, 2020az geroztik baraina indarrak izandako etengabeko progresioa erakusten du. Txirrindularia oso pozik agertu da erabakiarekin. Ba, guzti hauekin galditzen gara, eskerrik asko. Mila esker. Euskararen alde, ekinaldi berri baterako unea dela, Euskara lehen lerrora ekarri eta benetako jauzia eragiteko adirazi du kontseiluak. Horretarako lehen urratsa abenduaren 27an Miribilan Euskaltzadutasunaren bilgune handi bihurtza izango da. Itxaso Leon.
Urtebete igaro da Kontseiluak euskararen egoerari larrialdi linguistiko izena jarri zionetik. Eta tamalez larritasuna areagotu egin da ordutik. Halaxe nabarmendu du Idurre Eskisabel idazkari nagusiak astearte honetan euskalgintzako ordezkari eta norbanako euskaltzale ugarirekin batera Bilboko kafe antzokian eskainitako prentsaurrekoan. Azken hamarkadetako suspertze aroa amaitu eta atzeraldiaren arriskua handia da. Hau da, etorkizuna dago jokoan. Ezinbestekoa da, euskara kinka larrian izan den beste momentu batzuetan bezala, berriro ere euskaltzaletasunaren giharra indartzea. Geroa dago jokoan eta horregatik itxaropen mezu bat zabaldu du. Abenduaren 27an milaka euskaltzale batuko dira Miribilan euskararen etorkizunaren aldeko ekitaldian. Argi dago, euskaltzaleon garaia da. Biltzekoa, elkarrekin arnasa hartzekoa. Iazko euskararen egunean Kontseiluak azaldu zuen bere gain hartuko zuela larrialdi hori indarraldi bihurtzeko ahaleginaren konpromisoa. Horretan ari da. Orain bi aste irailaren 26an ekarpen bat egin zuen. 110tik gora eragile sozialekin osatutako batu zaldatu dinamikaren ildotik proposatutako euskararen gaineko itun soziopolitiko berrirako eskaintza. Oraingoan kultur kutsukoa izango da ekitaldia eta xehetasunak aurrerago aletuko badituzte ere musikak eta musikagileek euskararen soinu bandak presentzia nabarmena izango dute. Euskarak, hizkuntza guztiek bezala, etorkizunik izango badu unibertso bat behar du. Zentzua emango dion irudi eta erreferentzia mundu bat. Eta unibertso hori kultura da. Euskarazko kultura. Euskarak eta euskaliztun komunitateak lehenago ere larrialdi gorriko uneak izan dituztela nabarmendu du Eskisabelek behin betiko itzaltzeko arrisku momentuak eta gogoratu du euskaltzaleen eskutik etorri dela aldi bakoitzean pizkundea. Etorkizuna jokoan den honetan ezinbestekoa da guztiok dagokigun erantzunkizuna geure egitea. Euskararen normalizazio eta biziberritzearen aldeko indar berri bat sortzea. Horretarako lehen gune bihurtu nahi dugu abenduaren 27ko ekitaldia. Ekitaldirako sarrerak urriaren 16tik aurrera egongo dira eskuragarri pizkundea.eus webgunean. Eta Lurriar Fundazioak Elujar Zientzia sortu du euskarazko zientzia eta teknologiako hedabide digital berria. 25.000 edukitik gora biltzen ditu bertako ahotsekin eta begiradekin gure teknologiarekin eta mundu zabaleko edukiak ekarriz. Garazi Andonegi Beristain Elujarreko Zientzia Unitateko koordinatzaileak eta Itziberragirre Ruiz de Arkaute Elujarreko kultura zientifikoko arduradunak usurpeliko egoitzan aurkeztu dute hedabidea zientzia eta teknologia euskarazko hedabide digitalan iztuna. Etengabe egokitzeko behar horren aurrean zientzia.eus eta aldizkaria.elujar.eus webguneak uztartu eta gaur-gaurko edukiak eta gizarte kritiko batentzako begiradak ekarriko ditu hedabide digitalak. Hedabidea euskaraz sortua dago bertako ahotsekin eta begiradekin gure teknologiarekin eta mundu zabaleko edukiak ekarrita. Guztira 25.000 edukitik gora biltzen ditu zientzialarien arloko albistegiak eta bitxikeriak bideo laburretan, ingurumenari, feminismoari eta zientziari buruzko podcastak, elkarrizketak euskal ikertzailean begirada kritikoa eta iritzia, basabizitzaren argazkiak, herritarrek iritzia emateko espazioak, emakume zientzialarien efemerideak eta horretaz guztiaz gain, egungo gizarte krisiak eta kezkak ere azalean jarriko ditu. Osasun mentala, trantsizioeko soziala, ingurumena eta balioak besteak beste. Gabeko gorpuak garenetan zientzian. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik, Salva? Hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda gaur goizean duela ordu bete pasatxo azortzi errepidean 124. kilometroan Barakaldon Irungo norantzan. Errei bat itxita egonda orain arte dena dela jakin dugu istripua amaituta dagoela, baina autopilaketak mantentzen dira naiz eta gutxituz doazen. Eta eguraldiari dagokionez esango dugu goiz honetan temperatura freskoak dauzkagula, oraingoz behintzat 7 gradu Gasteizen, 10 gradu Iruñean, berriz 11 gradu Donibane Garazi eta Maulen,
eta temperatura epelauak, pelauak edo eta apur bat alto behintzat Donostia edo eta Bilbon, eta hemen ere, Baionan 14 gradu dauzkagune honetan eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarruzeak. Egonkor jarraituko du eguraldiak asteazken honetan, baina aldaketa zantzu batzuk nabarituko dira. Goizean, goi mailako hodeiak ugariak izango dira, tarteka zeruari kolore zuriska emango diote. Hala ere ez diote trabarik egingo guzkiari eta giro argia izango da. Hala ere jada goizean goizetik hasita Bizkaiko kostaldean, bereziki ipar mendebaldean hodei baxuak agertuko dira, eta goizean zehar pixkanaka kostaldean zehar hodei baxu hauek ugaritzen joango dira. Arratsaldean hodei baxu hauek Kantauriar isurialdera zabaltzen joango dira, azken orduetan zerua estali xamarrik geratuko da, eta gau partean euri txiki pixka bat ere izango da bertan. Ego isurialdean goizean giro eguzkitsua izango da, eta arratsaldean ere antzeko jarraituko du, nahiz eta bertan hodei gune batzuk agertuko diren. Haizeak goizean goiz aldakor eta ahul joko badu ere, goiz erditik aurrera ipar mendebaldera egingo du. Aldaketa unean bolada zakar batzuk utziko ditu kostaldean, eta ondoren arratsaldean bolada zakar hauek lurraldearen hegoaldean emango dira. Temperatura minimoek gora egingo dute, 10 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek orokorran behera egingo dute, Erriberan izan ezik edo Ebro bailaran izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 21 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan eta gaueko 10etan. Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan kontu ekonomikoak zein politikoak aipatuko ditugu. Horretarako gurekin dauzkagu Ainhoa Etxaide sindikalista Bilboko estudiotan, egunon. Egunon. Eta baita ere Joseba Permatx, hemen Donostiako estudiotan, egunon. Egunon. Aipatu beharra dugu greba bat, greba amaitu berri den greba egokiago esan da. Asko hitz egiten dugu gure lan gatazketaz, baina aipatu beharra dugu ere, langileak pozik bukatu duten lan gatazka bat. Izan ere, Gasteizko lorezainek lan hitzarmen berria lortu dute. Amaitu da, Enbiser enpresako lorezainen greba, 108 orduko murrizketa eta 3 urtetan 5.000 euroko soldata igoera adostu ostean. ELA sindikatuak deitu duen asanbladan eta LAB zein ESIKA sindikatuek deitutako bigarren asanbladan baleko eman diote enpresa batzordeak eta Enbiser enpresako arduradunek adostu duten lan hitzarmen berriari. LAB sindikatuak jakinarazi duenez ondorengo 3 urteetan 5.000 euroko soldata igoera izango dute lorezainek. Hori ez ezik, urteko jardunaldia 108 ordu murriztuko da eta erreleboa sustatzeko erretiro partzialak lehenetsiko dira. ESIKA sindikatuak garaipen biribila hitzekin definitu du akordioa. Antolakuntza eta mobilizazio bidez emaitzak lortzen direla aldarrikatu du eta esan dute ere borrokari esker EAJ zein PSek sustatzen duten azpikontratazio basatiaren prekaritatea gainditu dela. ELA sindikatuarekiko kesa adierazi du ESEKak langileekin kontsultatu gabe batasun sindikala utzi eta grebaren eragina murriztu izana egotzi dio. Eta Maider Etxebarria, Gasteizko alkateak balioan jarri du Enbiser eta enpresa batzordeak akordio lortu izana, lorezainak gaur bueltan izango dira ohiko lanera eta Enbiserrek ere eremu berdeak eta lorategiak berreskuratzeko kronograma bat egin beharko du. Honi buruz gehiago jakinaian gurekin da Bittor González, Enbiser enpresako LAB sindikatuko kidea. Egunon.
Egunon. Bueno, nolako balantzea egiten duzue azken akordio horretaz? Oso positiboa, atzo arratsaldean asamblea burutu genuen, eta, behin bozkatu ondoren, nolabait ospatu genuen, plantillarekin garaipen hau. Bai. Nabarmendu ditugu akordio horretako elementu pare bat, 108 orduko murrizketa urtean, edota 3 urtetan soldata 5.000 euro igo egingo dela, ez dakit, zer nolako bestelako kontuak jaso ditu akordio horrek? Baditu eduki oso onak, zuk aipatu dituzunak, baina, labetik edukietatik aparte, igual azpimarratu nahiko genuke, estatalizazioari aurre egin zaiola, ez? Estatu mailako hitzarmen baten pean egotetik, hitzarmen propio batera pasatu dira langileak, eta horrek esaten du, orain arte, espektadore moduan bizi izan duten egoera batetik, protagonista izatera pasatuko direla, eta hemendik aurrera, haien indarraren arabera, etorkizunean haien lan baldintzak negoziatzeko aukera izango dutela, ez? Edukiei begira, aipatu duzun bezala, soldata aldetik igoera nahiko nabarmenak, lanaldian ere murrizketa nahiko handia, eta beste gauza batzuk aipatzearren, kontrato erreleboa, aukera ematen dutela, beti ere adina eta kotizazio urteak betetzen diren bitartean, gero baimenetan ere hobekuntza batzuk daude, eta adibidez bokadillo ordua esaten dena, hor ere denbora handitzen da. Piskat ere, ideia egitearren, gutxi gora bera, lorezaina den oinarrizko langile bati, bere soldata nolakoa zen greba aurretik eta nolakoa izango da orain grebaren ostean? Bai, orain arte osta gainditzen zuen gutxieneko soldata interprofesionala, eta sinaduretik aurrera 200 euro gordin gehiago jasoko dituzte, berehala. Hori hasteko. Eta gero, hori, egongo dia hitzarmena irauten duen bitartean, beste igoera nabarmen batzuk, esate baterako 2028an 8% eta 9% arteko soldata igoerak ere. Bai. Horre, bereziki, lan gatazka hau oso luze izan da, 6 hilabeteak gainditu ditu, eta egoera bereziki, hemen albistegietan aipatu genuen, egoera aldatzen hasi zela iraganden ostiraleko bileran, okerrez banago. Zer aldatu zen orain akordio hau lortu ahal izateko? Bai, hori ostegunean izan zen, hor hasieratik, bileraren hasieratik nabarmendu genuen enpresaren aldetik beste jarrera bat, beste tono batekin etorri zen, aurrekoetan ez bezala, orain arte beti bere tonoa nahiko agrioa eta zakarra izan da, ez zitzaien borondaterik ikusten aurrera pausoak emateko, sin embargo hori osteguneko bilera horretan, jarrera eta guztia aldatu zen enpresaren aldetik, borondate gehiago erakutsi zuten, eta horren emaitza izan zen, 4 ordu egon ginela luz eta zabal mailaren inguruan, eta, atzo barkatu ez astelenean, bigarren bilera horretan, heldu ginen akordio proposamen horretara, bai. Eta jarrera eta tonu hori aldatzeko, zein izan daiteke enpresak horretarako izan duen motivazioa? Ez dugu inoiz jakingo, baina guk uste dugu hor atzetik udaletxearen agindu bat egon dela, nik uste udaletxeak onaino esan zuela, ezin zuela gehiago aguantatu egoera hau, eta alde horretatik gure iritziz agindu hori eman zion enpresari, lehen baino lehen akordio batera heltzeko, ez? Jakin nahi dugu baita ere, orain, zer nolako egin beharretan murgilduko zareten, pixkat ohiko lanetatik arago, bestelako lan bereziak ere izango dira enpresan, ez da?
Bai, asamblada bukatu zenen, hor zalantzak sortu ziren, ostegunean zer aurkituko duten, ze nolako agindua jasoko dituzten haien nagusien artean, eta, bihar osteguna hasiko dira lanean, eta, hor ikusiko dute zer nolako lanak eta eginkizunak agintzen dieten, ez? Dituzte kezkak, lo mismo hori batzuk esaten zuten, haiei ez dagokien lan batzuk egokituko zaizkiela, baina, ikusiko dugu bihartik aurrera, zenolako lanak eta bete beharrak agintzen dieten, baina berez, greba aurretik egiten zituzten funtzio eta lan berberak egin beharko lituzkete. Guzti hauekin gaditzen gara, Bittor González, Lab sindikatuko kide, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei, mila esker, bai. Aipatu dugu, amaitu egin dela Enbiserreko langileen greba, hitzarmena badute, hitzarmen propioa, orain beraien lan hitzarmena ez da estatala izango, halare, albistea irakurrita, goiz honetan arreta deitu didan elementua izan da, ELA sindikatuak propioki asamblea bat egin duela, eta Lab sindikatuak eta SK sindikatuek beste bat, Ainhoa, ez dakit, pixkat askotan aipatzen dugu, zer gertatzen ari da Euskal Sindikatu abertzaleen artean, tirabirak izaten dira, baina puntu honetaraino, bi asamblea propioa egiteko beharreraino? Bai, informazio zuzenik gabe ari naiz, baina irakurri dut grebaren 3. hilabetean ELAk bere kabuz negoziatzeko saiakera egin zuela, edo bere kabuz negoziatzen hasi zala, hori ez, beste sindikatuekin kontatu gabe, eta langileen asambladari bizkarra eman, ez, ordon, bi negoziazio egon badira, edo ELAk horrela jokatu badu logikoa da bi batzar egitea, ez dakidana da, ze alde egondan akordioa saltzerakoan eta baiezkoa ematerakoan. Nik uste dut, beti dago horrelako akordioak egiten direnean, bai baina esaten duen jendea, baina iruditzen zait kasu honetan akordio borobilatik gertuen dagoen akordioa dagoela norbaitek baina bat jarriko badu, ez? Eta ez bakarrik edukiekin, baizik eta benetan 3. hilabetean eta horrelako tentsioa ekarri duen greba batean, zatiketa sindikala egonda, hala ere, aurrera egitea lortu badute eta aurrera eginez, bazkenean enpresari akordio bat egitera behartu badute, uste du denetan txalotzekoa dala, eta akordioaren arrazoia udalak azkenean mai gainean kolpe bat egin duela edo eman duela bada, galdetu bat zaio, zergetikan kostatu zaio hainbeste, eta atera behar dugun beste ikasgaia da, enpresa honek ez dituela galerarikan edukiko. Beraz, enpresa hauek eramaten duten irabazien margena norainokoa den ere kontutan hartzekoa da, azpi kontratazioaren negozio handi horretan, enpresak nire ustez porrot egin du kasu honetan, baina diro irabazten jarraituko du baita akordio honekin ere, ez? Beraz, zelako margena dagon lan baldintzako betzeko zu kontratazioetan. Joseba? Bai, nik justo banokan Ainhoak orain bukaeran botatzen zuen ideia eta gero itzuliko naiz ideia berera oso garrantzitsua iruditzen zaidalako. Nik uste lehenik eta behin zoriondu behar direla langileak eta azpimarratu behar dela ideia bat, ez? Eta justo hain zuzen ere eran egun irakurtzen genuenean EAJaren aldetik, ez? Urrengo asteko, urrengo asterako deituta dagoen greba edo geldialdiak ez duela logikarik eta grebak ekonomian eragingo duela eta alakoak esaten direnean, nik uste dut atzoko akordioak isladatzen duela grebak eta bai grebek eta bai borrokak merezi dutela, etekinak ematen dituztela, kasu honetan noski ez enpresarioentzat, baizik eta langileentzat, lan baldintzak eta bizi baldintzak hobetu egiten direla, eta nik uste dut lehenengo ideia behintzat hori azpimarratu nahiko nukez. Bigarrenik akordioaren inguruan, Ainhoak aipatzen zuen, akordio borobila dela, eta ni gauza bat azpimarratu nahiko nuke. Iruditzen zait oso gauza garrantzitsua dela eta ederra dela, jadanik horrelako negoziaketetan orduen murrizketa sartzearena, ez? Nik uste dute
noski, badakigu zenbat igotzen ari den oro harrez, bizitza eta eguneroko gure gastu guztiak, eta logikoa da alde horretatik, soldata igoera eskatzea kasu honetan gainera, labeko delegatuak esaten zigun bezala, hitzeiten ari garenean, soldata minimotik gertu dagoen sektore batetaz, baina uste dut ere, garrantzitsua dela horrelako negoziaketetan, lan orduen murrizketa eskatzea, uste dut norabide hori izan bar duela orokorran gizartean, eta uste dut baduela balioa. Eta zer esanik berak aipatzen zuen bezala, hain zuzen ere, berriro ere, hitzarmen propio batetarako apostua lortu izana, estatalizazioa apurtu, eta berriro ere erakustea, Euskal Herrian. Gauzak era burujabe batean egiten baldin baditugu, askoz ere, akordio beagoak lortzen direla, eta beraz langile klasarentzat hobeagoa diren lan baldintzak lortuko direla. Beraz, nik uste dut ondorio positibo asko atera daitezkela. Eta negatibo bat, hain zuzen ere, Ainoak aipatzen zuen, azken idei horrekin amaitu nahiko nuke nik ere. Nik uste dut pentsatu beharko genuke, enpresa honek zenbat diru atera duen urtetan, hain zuzen ere, iaia egun batetik bestera, lehengo astetik honea, onartzeko 5.000 euroko igoera bat. Hau da, esan nahi du, azkeneko urte guztietan, hain zuzen ere, Gasteizko udalak bera kontratatu duen bitartean, langile bakoitzeko, 5.000 euro horiek plus bezala zituela, langilei zegozki honak, orain behintzat onartu duelako, merezi dutela, eta hain zuzen ere urte guzti horietan, herritarrek, Gasteizko herritarrek eta Arabako herritarrek eta oro ardenok, zergak ordaindu ditugu, hain zuzen ere, administrazio publikoak zerbitzuak izan ditzan, besteak beste lorezaintzarenak, baina horiek ez dute bukatu behar duten langileen poltsikotan, baizik eta bukatzen dute, azpikontratutako zerbitzu hauen enpresentzat, eta nik uste hori oso salagarria dela, eta Ainoak esaten zuen bezala, mai gaineratu behar da, zu kontrata guzti horietan dauden enpresek, ze dirutza ateratzen duten, hain zuzen ere, sektore publikoaren eta diru publikoaren kaltetan. Akaso baitare, Geitzarren beste elementu negatibo bat ere izan daiteke, greba zenbateraino luzatu den, 6 hilabete, ez dugu aipatu, baina langilek ere esan azuten, beharrezkoa baldin bazen, gose greba ere hasiko zutela, eta, aipatu digu zehazki Bittor Gontzalezek, aurreikusten dutela, udalak onaino esan duela, zakit, udalak onaino hori lehenago esan zezaken, Ainoa? Lehenago esan behar zuen, eta udalek egin behar dutena da espikotazio sistema guztia berrikusi, eta Josebak ondo esan du, patrikaratzen ari ziren langile segokien dirua, eta udalaren jarrera benetan aztertzekoa eta salatzekoa da kasu honetan. Zerbitzu minimoa jarri ditu, zerbitzu minimoak eskatzen ez dituen, edo zerbitzu minimoak greba saboteatzeko tresna bezala erabili daiteken sektore batean, enpresarekin lerrokatu da eta langileen kontra buru belarri aritu da, eta beraz nik uste dut, udala izan bada, azken momentuan esan duena, oneraino, ondo, eragiletako bat da akordioan, baina udala ez da akordio honen alde honean jarri dezakegun atala, ez? Eta gero, grebarekin eta luzapenarekin, nik batetik azpimarratuko nuke ez dela hainbeste greba oinarritu langileen erresistentzia ekonomikorako gaitasunean, baizik eta langileek borrokatzeko eta borroka bideak eta borroka moldeetan urratsak egiteko eduki duten prestutasuna eta gaitasunean. Grebarekin batera 11 gauza egin dituzte, presio bide guztiak ireki dituzte, eta horien kostuak ere jasan behar izan dituzte, beraien kontrako udalaren jarrera berriro diot nahiko gogorra egon delako. Hori ere, nire ustez, azpimarratzeko. Nik uste dut badagoela filosofi desberdinak sindikatuen artean, estrategia desberdinak sindikatuen artean, eta saiatu beharko gineateke grebak alik eta motzenak izateko estrategia eraginkorrak egiten. Ez da helburu bat, greba motza izatea, baina greba luzatzea berre horretan ez du zertan izan behar estrategia bakarra.
Eta iduritzen zait ere aliantzei begirako gogoetarako ematen duela. Nik suposatzen dut ez naizela bakarra, herri honek dituen erronkei begira aliantza sindikal sendoak eta estrategikoak ikusteko gogoa dituenak edo interesgarria idurituko litzaidakena eta aurretzeko dut. Baina negoziazio kolektibora eta enpresetara eta sektoretara goazenean aliantzak dira borrokatzeko prestutasuna duenarekin akordioaren edukietan ados jarriz gero eta negoziazio estrategikoa partekatuz gero. Eta 3 elementu horietan adostasuna ematen bada, aliantza horretan langilek behar duten konbenioa nagusitu behar da eta hori da aurrera egin behar duena eta uste dut honetan ere horrela gertatu dela. Joseba, aipatzen denean, aipatu duzu biek azpikontratazio sistema berrikusi egin behar dela. Ez dakit, nahi du jaso honen inguruko zantzu orokor batzuk, pixkat berrikuspen hori nola egin beharko litzateke. Berez, aipatzen da, udalen motivazio nagusia azpikontratatzeko izaten dela, kostuak arintzea. Bai, nik uste dut berrikusi behar dela bere osotasunean, eta bere osotasunean suposatuko luken ere ustez, ia, ez dakit zerbait esatearen, ez 180 batean, edo 180 batean, beti ere egon daitezkelako kasu bereziak, sektore hauek edo enpresa hauek absorbitu beharko litzatekela eta publifikatu beharko litzatekela zerbitzu horiek ez. Nola justifikatzen du, berez, nola justifikatzen du, udal batek, olako zerbitzu bat, iraunkorra dena, pentsatzen dut, hau ez da zerbitzu bat urtean, ez dakit, 2 hilabetetan, eman behar dena izan daiteken bezala momentu zehatz batean, ez dakit, kostako udalerriek adibidez, ez dakit, ondartzekin edo beste gauza batzuekin. Eta hala ere, posible litzateke, horrelako egora batean. Baina esan dut, itzaiten ari gera, urte osoan zehar, ia egunero, eskaini behar den zerbitzu batetaz ari gera. Zein da arrazoia hori privatizatzeko? Zein da arrazoia? Arrazoi bakarra da, zuzen ere, kostuak murriztea. Baina kostua murrizte horretan, enpresak aurkezten baldin badira, leia publiko hoietara da, enpresa hoiek diru bat irabazten dutelako, eta lehen esan dugun bezala, enpresa honek konkretuki dirutza atera du, hain zuzen ere langileen kontura ez. Beraz, kasu honetan ikustu dut garbi dagoela, azpikontratazioaren prozesu honetan, eta azkeneko 30 urtetan, neoliberalismoak bultzatu duen logika ero honetan, izan da, nolabait, enpresarioen eta kapitalaren aldeko apostu garbi bat, eta nik uste dut hori zalantzan jarri behar dela bere osotasunean, eta zerbitzu, nolabait, 3. bidez edo privatizazioaren bidez eskintzen ari den zerbitzu publiko hauek publifikatzen hasteko garaia iritsi dela ez. Hoitzeko bederatziak gainditu ditugu, azken ordukoen berri eman beharra dugu, eta horien artean dugu, Emmanuel Macronek, Yael Braun-Pivet, Asamblea Nazionaleko presidentea, eta Gerard Larcher, Senatuko presidentea hartu zituela hain zuzen, aste arte honetan Elisioan, eta bilera horretan 2024ko, ekaineko desegitaren oroitzapena berpiztu du horrek, Asamblea Nazionalaren desegiteari buruz diogu. Zela hori lagunan barkatu. Egunon, Peia, egunon entzuleok. Itzordu horren biharamunean Yael Braun-Pivetek adirazi du ez dutela presidentearekin desegiteaz hitz egin dioten elkarrezketan. Non, ce n'était pas l'objet de mon entretien avec le président de la République. Nous avons discuté sur les différentes solutions possibles et l'issue à cette crise politique. Donc nous nous sommes mis en mode action pour justement éviter que la France s'enfonce. Esan du horrek ez lukeela gauza handirik konponduko. Asamblea Nazionaleko presidentearen arabera ez da beste desegiteri gertatuko garestiago ordainduko luketelako. Dio Frantziari erabateko geldialdia emango liokela. Ez litzateke aurrekonturik egongo eta egoera ekonomiko eta finantzario zail batera itzuliko liratekela gaineratu du. Emmanuel Macron irtenbide baten bila dabilela ziurtatu du. Yael Braun-Pivetek adirazi du ere krisi politiko hau beste era batera gobernatzeko bidalitako mezua.
dela. Eta bestelako gaietan bueltaren inguruan gertatutakoa Foruzaingoak hainbat herritar zitatu ditu bueltan antolatutako Israel Tek taldearen aurkako protesten arira. Palestina elkartasuna dinamikak bertaratzeko uko egin diotela azaldu du eta beraz atxilotzeko arriskuan daude. Dinamikak adierazi du atxiloketarik egonez gero edo zitazioak biderkatzen badira mobilizazioak deituko dituztela eta dei egin die isunak edo antzekoak jaso dituztenei modu koordinatuan lan egitera. Inputatuek komunikatu baten bidez jakinarazi dute Foruzaingoaren deiari muzin egin diotela desobedientzia zibila tresna gisa erabiliz eta izkutuko atxiloketak saiestu asmo. Hala ere edozein unetan epaitegietara eraman ditzaketela salatu dute. Erregimen sionistarekin instituzioek duten konplizitatea geroz eta agerikoagoa dela nabarmendu dute. Nafar gobernuaren jarrera larria eta hipokrita dela diote eta Nafarroako lehendakari Txibite kritikatu dute Palestinaren aldeko manifestazioetan parte hartu eta ostean protestak kriminalizatzeagatik. Boikot dinamiken ondorioz zabaldutako kausa guztiak istea galdegin dute eta gaineratu dute boikota ez dela delitua eginkizun politikoa eta etikoa baizik. Borrokak merezi duela diote eta adibide gisa jarri dute Israel txirrindularitza talderik gabe gelditu izana. Hauek nabarmentzekoak orain artean eta baita egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon. Kaixo egunon, goazen eguneko aurreikuspenekin Gernika Palestina ekimenak agerraldia egingo du Bilbon asteazken honetan urriaren 15ko mobilizazioen gainean. Gazako egungo egoeraz eta Euskal Selekzioa versus Palestina partidaren inguruan jardungo dute. Sarek ere bestalde urtarrilaren 10ko manifestazioa aurkeztuko du gaur, aurkezpenez ari garela esatea ere Labek eta Ikamak Jimeno kanpora izeneko kanpaina aurkeztuko dutela Iruñan arratsaldean eta agerraldia egingo duten beste batzuk gurasos elkartekoak dira, erraustegiarekin lotutako inputazioez arituko dira. Deialdi gehiago mobilizazioak kasu honetan Ela Gasteizen aterako da zaintza alor guztietako Hego Euskal Herriko langileekin. Politika gaietan Imanol Pradales Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria Nueva Ekonomia Forum topaketan izango da Madrilen eta Maria Ubarretxena bozeramailea ere Madrilen izango da kasu honetan Ángel Víctor Torres ministroari estatutua betetzeko 10 transferentzia proposamen entregatzeko. Eta Madrilen geratuta aipatu behar Kongresuan Israelekiko arma blokeoa bozkatuko dutela, atzo ere aurreikusi genuen, baina asteazken honetara atzeratu dute. Kulturarloarekin amaitzeko naizeki arraituko dituen kontuen artean dira Petxi eta Etxeko Uztaren 10. eta 8 urte zuzenean diskoaren aurkezpena, ezberdin berdinak kulturekimenaren aurkezpena eta BBK Museo Hiria erakusketarena. Hoekin galditzen gara eskerrik asko Itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda, gaurko izean A8 errepidean, 124. kilometroan Barakaldon, Irungo norantzan, istripua amaitutzat eman du trafiko zuzendaritzak, baina autopilaketak mantentzen dira oraindik Pegi. Ados, adibili bertatik igaro berri izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Egonkor jarraituko du eguraldiak asteazken honetan, baina aldaketa zantzu batzuk nabarituko dira. Goizean, goi mailako hodeiak ugariak izango dira, tarteka zeruari kolore zuriska emango diote. Hala ere ez diote trabarik egingo guzkiari eta giro argia izango da. Hala ere da, goizean goizetik hasita Bizkaiko kostaldean, bereziki ipar mendebaldean, hodei baxuak agertuko dira, eta goizean zehar pixkanaka kostaldean zehar hodei baxu hauek ugaritzen joango dira. Arratsaldean hodei baxu hauek Kantauriar isurialdera zabaltzen joango dira. Azken orduetan zerua estali xamarri geratuko da eta gau partean euri txiki pixka bat ere izango da bertan. Ego isurialdean goizean giro eguzkitsua izango da eta arratsaldean ere antzeko jarraituko du naiz eta bertan hodei gune batzuk agertuko diren. Haizeak goizean goiz aldakor eta ahul joko badu ere goiz erditik aurrera ipar mendebaldera egingo du. Aldaketa unean bolada zakar batzuk utziko ditu kostaldean eta ondoren arratsaldean bolada zakar hauek lurraldearen hegoaldean emango dira. Temperatura minimoek gora egingo dute, 10 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek orokorran behera egingo dute, herriberan izan ezik edo Ebro bailaran izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurian 21 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Informazioaren aria.
Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen! Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia. Dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko Udala. Emun aholkulariak, 80 pertsonako lantaldea gai sozialak kudeatzen laguntzeko. Gizarte euskaldun, justu, parekide eta iraunkorraren alde lan egiten dugu. Herritarren parte hartze prozesuak, euskara planak, berdintasun planak, enpresen iraunkortasuna. Barrutik eraldatzen gara, kanpoan eragiteko. Emun, euskara eta berrikuntza soziala. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9 eta 10 dira, eta politikari buruz hitz egin beharra dugu ondorengo minutuetan. Denok, gogoan daukagu oraindikan politika orokorreko eztabaida eta irailak 27-28ko asteburuaren ostean bizi-bizi egon zirela adierazpenak, orain agian esan dezakegu apur bat baretu dela euskal politikagintza, badaude ere adierazpen batzuk hor bizigarriak direnak eta guri kazetari hoi egun alaitzen digutenak, baina giro honetan gaurkotasunaren azterketa egingo dugu, Arnaldotegi, Bilduko idazkari nagusiarekin, egunon? Egunon. Hasteko jakin nahi dugu, nolatan daude harremanak euskal gainontzeko alderdiekin zentzu orokor batean? Guretzat oso ohikoa da mundu guztiarekin eukitzea ariak, eta guk beti esaten dugu historikoki beti mantendu izan ditugula bideak irekiak, ez. Horrek ez du esan nahi akordiak erretza direnik, baina guk pentsatzen dugu, eta guretzat ardura ariketa bada ere bai, ez. Eta guk gainera ardura orain gehitua daukagu, 7 lurraldeak kontuan hartuta lehen indar politikoa gara bozketetan. Eta horrek, ardura gehitu bat emate dizu. Eta horrek exigitzen du, elkarrizketa ariak eta esparrua mundu guztiarekin eukitza. Ez bakarri politika gintza, kulturgintzan, enpresa munduan. Zergaiti, ardura hori guk sentitzen dugulako ardura gehitu bat bezala, ez? Nik esango nuke ondo daudela, baino, nire ustez, askotan esaten dugu lan asko egin behar dela eta diskrezio mailakin egin behar dela, eta eztabaidak publikoan egiten direnean, komenigarria da nolabait ere bakoitzak ardurarekin aritzea zentzu horretan, ez? Eta nik uste dut herri honetan badaudela erronka nahikoak eta erronka berriak eta erronka zarrak eta hoiei aurre egin behar zaiola, eta gero beti esaten dugu, hau herri txiki bada, ez ditu aukera guztiak edukiko, eta aukera daudenean aprobetxatu behar ditu eta arduraz jokatu, eta mankomunean ipini ditugun erronkak, eta posible baldin bada gutxieneko programekin, nolabaiteko gehiketa ariketak egiteaz. Horre alderdiegunean, Aitor Estebanek Bildurekin dauden ezberdintasun ezberdinak zerrendatu zituen, baina horren ostean esan zuen ere, zerbaitetan akordioa egon daitekela, horre estatusa daukagu, ez dakit, jakin nahi dugu, nola ikusten duzun, Estebanek aipatu zuen akordio aukera hori? Egia da, esango nuke lehenik eta behin guretzat harrigarria izaten dela norbaitek ateratzen denean publikoan esan zinbat ezberdintasun dituen beste batzuekin, ez. Noski ezberdintasuna ditugula, gu
ezkerreko eta independentista gera, eta beraiek orain zentrokoak omen dira, baina orain dela urte batzu sozialdemokrata bezala plantatzen zuten bere burua, eta garai batean demokrata kristaua ziren. Orduan, batzuk ezberdintasunetan jartzen duten puntua, eta guk amankomunean eduki ditzazkegun agendetan jartzen dugu puntua. Netzat ezberdintasunik handiena hori da. Ezberdinak garela nabarmena da, hainbat bozketetan ikusi da. Bakoitzak alor sozialean eta ekonomikoan adibidez baditugu, ero etxe bizitzan, ero zaintzan, ero feminismoaren inguruan, ero palestinaren inguruan, edo proiektu nazionalen beraren inguruan eta beraren ezaugarritzean oso ezberdinak gera. Hori garbi dago, baina horrek ez du esan nahi, ezberdinak izanik ere, ez ditugula herri bezala hainbat gauza amankomunean adostu behar. Eta estatusarena da bat. Eta gu, berak egin zuen gonbidapen bat, uste dugu herri honek behar dula estatus bat ez abertzalea garelako, zen eta herri honek abertzalea garelako ere bai. Zeren eta herri honek badituelako erronka handiak bere gainean erronka berriak datoz, eta zentzu horretan botere politiko gehiago behar dugu, burujabetza gehiago behar dugu, eta gure nazio izaera errespetatua behar dugu, eta zentzu horretan, nik uste dut, lan asko egin behar dela, eta diskrezioz egin behar dela, eta gu horretan oso eroso gaude. Historikoki ere guk mantendu izan dugulako herri honek behar dituela urratsak egin, ez. Eta ezakit, diskrezioa ipatuzu, baina ze puntutan daude adostasun horiek eraikitzeko lanak? Zer jakin dezake? Zer jakin beharko luke herritar batek? Herritar batek jakin beharko lukena da, eta nik uste dut horretan bi gauza esango nituzke, ez bata da, egoerak ez direla, akordiak lortzea ez dela erretza, beste hiru famili politikoen artean egin behar direnean, baina ardurakin jokatu behar dugula, gehien bat ikusten dugulako lehen aipatu ditut hainbat erronka ditugula mai gaina, baina eske badago erronka bat nagusia strukturala eta mundu osoan gertatzen ari dena, eta da eskuin muturra aurrean eduki dezakegula hemendik denbora batetara Espainiako gobernuan eta Estatu frantseseko gobernuan. Eta horrek gure herriarentzat ze suposatzen. Horrek oraindik ardura gehituari gehiketa gehiago jartzen dio. Eta horren aurrean adostasun batzuk egin behar dira. Adostasun horiek zeuki behar dute kontuan. Nik uste badagoela lehenengo oinarri bat mundu guztiak onartu behar duna. Eta da gu nazio bat garela. Eta nazio gisa errespetatuak izan behar garela. Eta hortik hasten da bide bat egiten. Hori ez bada errespetatzen, euskararen inguruan ez bagera kapaz adostasunak planteatzen, eta peiok beste egunean 3 probintzietako parlamentuan esan zuen bezala, oso ongi hemen ezin dela jerarkizatu eskubideak, eta hemen euskarak badituela eta euskara hitz egiten dugunon baditugula eskubideak, eta nek ez lortuko dugu akorde bat, ez? Baina nik uste dut, nik jendari esango diona da lanean ari gara, eta uste dugu lana horrek fruituak eman dezakela. Eta ez baditu ematen, jendeari esango dugu, gure ustez zerraitik ez duen ematen. Ni konfiantza daukat eta ilusioarekin ari gera lanean nolabait ere herri honi tresna berriak emateko dituen arronkei aurre egiteko, ez. Horre, hain zuzen, euskararen lege proposamenak, EAJ eta EH Bildu legebiltzarrera eman zutenak, edota estatusaren inguruko ikuskerak, horre, Eneko Anduezaren haserrea eragin dute, Eneko Goiak ere ahobero deitu ziodon, ezakit, Eneko Anduezaren jarrera hauek zer dira? Itxurakeria politiko edo esan daiteke PSE oldartu daitekela? Nik uste dut PSEen kasuan badagola gauza bat, eta badago inertzia bat, eta inertzia hori gainera uste dut dela inertzia zahar bat. Hau da, PSEek euskararekiko mantendu izan duen jarrera batzutan, gure ustez oso arduragabea izan du da. Erabili duelako gure hizkuntza nazionala, nolabait ere lehia elektoralerako, ez? Orduan, orain beraie daude eztabaida batean esaten den, hemen lehenengo eskubide laboralak dira eta gero hizkuntza eskubideak, eta guk ez dugu hori konpartitzen. Eta gainera guk egin dugun proposamenean, esaten duguna da, hemen Galizian eta Valentzian eta Balearetan aplikatzen den legedia nahi dugu baita ere 3 probintzia hauetan, baita ere Nafarroan ere bai, bide batez, baina hemen prest gaude hitz egiteko
perfil soziolinguistikoak zonalde bakoitzan nolakoak diren, demora indizeak ere planteatzeko hainbat adin dutenen funtzionaren inguruan, hau da, gu oso irekia gaude horretan. Orain, ez dena nolabait ere de recibo, esango nuke, esatea, 50 urte beranduago, oraindik eztabaida horiek mahai gainean egotea, ez? Euskal Herrian bizigera, Euskal Herrian badago hizkuntza nazional bat, badira bi ofizialak, eta errespetu guztia merezi dute, eta euskaldunak merezi dugu errespetu guztia, eta nahi dugunean harreman du administrazio publikoarekin eskubide guztia daukagu euskaraz egiteko, eta hori bermatu behar du administrazio publikoak, ez? Zergaitik uste dut askotan oso inertzia zarrean daudela. Uste dut pentsatzen dutelako, bueno, hemen egon daitekela jende bat, hori nolabait ere mehatxu bezala bizidula, ero lanpostu bat lortzeko euskara ikasi behar dula, eta agian pentsatzen dute hor bolsa elektoral bat dagola. Hori oso arriskutsua da, hori eskuin muturrak egiten duelako, toki askotan Espainiar estatuan. Eta ez dut horrekin esaten alderdi sozialista hor dagoenik, baina nik uste dut gainditzeko egoera hau mundu guztiak onartu behar duela, beste garai batean gaudela, eta narratiba ere beste bat izan behar dela. Hemen eskubietaz hitz egiten ari gara, eta ez baten besteen kontra jaurtitzen dituen eskubietaz, baizik eta mundu guztiarentzat eskubide berdintasuna nahi dugu herri honetan, eta ni konbentzituta nago sekulako urratsa izango zela alderdi sozialista, PNV eta gure artean euskararen inguruan benetazko konsenso eta akordio bat egotea. Eta zergaitik, horrek nolabait ere euskara bera ere jarriko lukelako beste zenoteko batean. Posible izango da, ez dakit, gu horretan gaude. Eta neko ondo zaren tonuaz? Bueno, baina ibartarra duk. Ni algo ibartarra nahi zenez, ibartarra egon gizotze ditut, ez? Bueno, da, bere estiloa, ez? Hau da, beraiek erabaki dute neko handu ez izatea idazkari orokorra, eta, bueno, berak bada gauza bat inor harritu behar ez duna, ez? Eta da, bueno, beraiek 12 parlamentario dituzte 75-etik, baina PNV bereta sustengatzen da. Baina ez bakarrik Gasteizen, hainbat eta hainbat tokitan. Toki batzutan PPren bozkarekin. Orduan, horrek ematen dio, bueno, kakotxen arteko botere bat PNVren aurrean, ez? Eta nik uste dut erabiltzen dula. Hor, baita ere esan zuen, Pello Otxandianok berriki Radio Popularren, PSek estatus politikoaren akordioan egon behar duela. Hor, aipatzen zenun, gutxieneko eta aman komunekoak bilatu beharra direla, baina ez dakit, batzuetan nazio izaera eta nazio gisa errespetatuak izatea hori espero duzu edo uste duzu PSek onartuko lukeela estatusean? Afera da guretzat eta askotan aipatu izan dugu, ez? Hemen daukagun arazoa eta historikoki dugun arazoa izan du da bere garaian 78an eta orain, bueno, 50 urte betetzen ari dira gauza askotaz, ez? Txikita eta egita frapeko fusilamenduaz, Juan Carlos Erregaren etorreraz, bueno, gauza asko ospatzen kakotxen artean gaude 50 urte, ez? Eta hor, gure ustez, egun ditugun arazo desenteren iturria hor dago, transizio horretan, ez zen egon hausdura demokratikorik, eta beraz, hortik atera ziren besteak beste, harreman eredu batzuk, nun Euskal Herria zatitua izan duzen, bere ego Euskal Herria zatitua izan duzen, eta gu harremantzen gera estatuarekin autonomia bat bezala. Egia da, badaukagula, ezaugarritze propio bat foralitatearen inguruan, kontzertu ekonomikoarekin eta bar, baina esan dezagun harreman markoa supeditazio marko bat dela, ez? Eta guk uste dugu nazio bat baldin bazera, harremandu behar zarela estatuarekin nazio bezala. Eta nazio bat estatu batekin nola harremantzen den hori da eztabaida bat. Eta hor harreman markoa ezberdina izan behar da. Noraino ezberdina, hori da eztabaidatu behar dena, baina gu uste dugu nazio gisara harremandu behar garela Espainiar estatuarekin, eta gero horrek exigitzen dula urrats kualitatibo bat harreman ereduan. Ez badago urrats kualitatiborik harreman ereduan, ero nazio izaeran, bueno, esan dezakegu nekez egongo dela akordioa, baina ni berriro dio, ni esperantzarekin ari naiz lanean, eta gu esperantzarekin ari garen lanean, eta uste dugu hor euskararekin bezala, bizi dugun marko historiko honetan, denak izan behar garela kostiente, zailtasun handiak daudela akordiorako, baina sekulako aukera historikoa daukagula,
narratiba berri bat emateko herri honi, 2025an bizi gera. Ez 1970an. Eta orduan, herri hau heldua da, herri honek sekulako baliabidea ditu, ekonomikoak, kulturalak, intelektualak. Bueno, herri honek behar du beste urrats bat egin, beste taupada bat eman bere bizitza nazional eta sozialari, eta uste dugu horretarako aukera bat daukagula denok ardurarekin jokatzen badeu. Apur bat atzerare egite askatuko dizut, Gernikako estatutuan hartu zenean, bere garaian eztabaidetako bat ere izan zen, eta Nafarroarekin zer gertatzen da? Hor bazen ere, 4. xedapen gehigarria, ez dakit, 2025 urtean ere estatusaren inguruko lientzo zuri horretan ere eztabaidatu beharko litzateke zer gertatzen den Nafarroarekin? Nik uste dut alde batetik esan behar dugu lagun Nafarroa garaiak zer izango den Nafarroa garaian bizi eta lan egiten dutenek erabaki behar dute. Guk aspaldi esan genuen Nafarroak berak bazuela erabakitzeko almena. Beste euskal lurraldeekin zemotatako harremana naizun, ez? Eta nik esango nuke lurraldetasunaren inguruko eztabaida hori nahiko ongi definitua daukagula, eta zentzu horretan bere garaian esan genuen, Euskal Herria zatitua den herri bada, horrela jarraitzen du, 3 zatitan dago erdibitua, eta egiten gu Euskal Herri batu baten aldeko apustua egiten dugu, baina hori izan behar da prozesu guztiz demokratikoa, atxikimendu librez egiten den proiektu nazional eta herritarra, eta uste dugu estatusari buruz egiten dugunean ere, Nafarroan ere horretaz mintzatu behar dela. Hau da, amejoramenduaren inguruan eta bere estatus politiko ero bere estatus politikoaren inguruan. Baina nik bai uste dut garbi egon behar dela, gure 3 probintzietako estatus berri horretan, argi geldituko dela guretzat Euskal Herria zer den, eta nolabait ere gure arteko harremana libreki erabakitzeko guk eskubide auki behar dugula. Beti ere, kontuan hartuz, nafartarrek erabakitzen dutena, 3 probintzietako biztanle erabakitzen dutena, eta garai batean ere, konkretuan, helduko den garai batean ere, Lapurdi Basen, Nafarroa eta Siberoko euskaldunak erabakiko dutena. Alatare guk, Euskal Herria bildu bezala garbi daukagu, Euskal Herria nazio badela 7 lurraldez osatua, baduen hizkuntza bat, hizkuntza nazionala dela, erabakitzeko eskubidea duena, eta nolabait ere Euskal Herri euskaldun independentista ezkerrekoa eta feminista egiteko dela gure proiektua. Beti ere berriro diot, hau sedukzioaren bidez egin behar da, sedukzio demokratikoaren bidez. Ez dago bide xurrik, bide honetan, pazientzia estrategikoa behar da, eta konbentzimendu eta konfiantza oso eduki behar du gauza batean. Emango ditugu urratsak, txikiak, handiak, ertainekoak, eta importantea da bidean ez galtzea. Gu iparra nun daukagun garbi ikustea eta pazientzia historikoarekin ibiltzea. Bestelako zertzelada bat ere, eztabaida honetan, izan zen ere, EAJaren baitan horre aldaketa izan zela, Aitor Esteban etorri zen, Andoni Ortuzar joan zen, Andoni Ortuzar gainera joan zen, PricewaterhouseCooperseko kanpo aholkulari izatera, ezakit, zer iruditzen zaizu bere enplegu berria? Ez dakit, nik harreman ona egin nuen azkenean Andonirekin, eta ez dut ere termino pertsonaletan aritu, baina termino politikoetan ez da kasu bakarra, ez? Batek errepasoa egiten baldin badu, ikusten du Urkulluren gobernuan ibilitako hainbat jende, hainbat tokitan dagola, ez? Horregatik Aitor Estebanek ez du egin behar gehiegizko esfortzua eta ahalegina esateko ezberdina garela, jendeak ikusten du oso ezberdina garela, ez? Porque batzu bukatzen dugu beste toki batzuetan, eta horrek nolabait ere ez du merezi ahalegin berezi bat egitea, ez? Nik uste dut, kasu pertsonal horretatik aterata eta PNVek egiten dituen gauza hauetik, niri zek eskatzen hau. Alde batetik, guk ez dugu konpartitzen nolabait ere politikagintza eta aginte publikoan ibilitakoek handik denbora gutxitara, eta ikusi dugu gainera nola ematen diren baimenak parlamentuan, batzuk por silencio administratibo. Halako enpresa pribatuetan egotea eta gainera harremana eduki duten administrazio publikoarekin. Guzti dugu beste etika baten aldekoak eta beste etika bat behar dela euskal politikagintzan. Bestea beste zergaitik. Horrek aldendu egiten duelako jendea politikatik. Eta aldendu egiten du jendea
afera publikoetatik, eta horrek ekartzen duna, eta ikusten ari garena da, horrek oldarraldi osoa reakzionario bat martxan jartzeko gasolina ematen dula. Niretzat hori da kezkagarriena. Ez da bakarrik guk ez genukela alakorik egingo, eta hori nahikoa agerian dago, baizik eta alakoek zen botatako ondorioak ekartzen dituzte, nolabait ere, jendearen percepzioetan, ez? Bestalde, bestelako kontuetan, berriki Kongresuko eta Senatuko EH Bilduren hautetxiekin izan zinen, zeintzuk izango dira Madrilgo lanlerro nagusi eta helburuak? Alde batetik guk egin dugu erronda bat, hainbat alderdiekin, ezkerreko alderdiekin, azkenengo asteetan, ez? Guk zer egin dugu erronda horretan? Lehenengo eta behin esan gu zer geran eta nor geran, ez? Eta guk argi plantatu dugu indar independentista da garena, MLN bat ere izan garela, eta zentzu horretan gurea Madriden dela, taktikoki egiten den apustu bat, ez? Taktikoki, ez dut esaten taktikoki termino despektiboetan, baizik eta uste dugu, gu badaukagularean lan bat eta importantea dena, beste eskuin muturra gelditzeko, eta Euskal Herriarentzat bai nazio mailan eta bai alor sozialean urratsak egiteko, ez? Momentu honetan, gu oso kontziente gera, askotan aipatu izan duguna ez dela lortu, eta da, gu beti esan dugu, ez dakala zentzurik hitz egitea investidura bloke batetaz ez badago minimoen programa bat. Eta hori faltan bota dugu beti, eta gu lana egin dugu horretarako. Egungo egoeran, jendeari esan dioguna da, hemen aukera ezberdinak egon daitezke, eta gainera gehienak ez daude gure esku. Hemen badago ustezko korrupzio kasu batzuk, ez dakigu horiek noraino helduko diran, eta beraz horrek nolabait ere legislaturan bi fase kokatzen ditu, ez? Lehenengoa da, orain arte pegamentua zen besteak txarragoa dira, eta nabarmen txarragoa dira, baina horrekin bakarrik ez du funtzionatuko. Hemen behar dena da egitasmo bat, eta horrek ere aukera bat ematen du, aprobetxatu nahi balin bada. Eta egitasmoa zer da? Egitasmoa da ulertzea Espainia estatu plurinazional badela, egitasmoa da demokratizatzea Espainiako estatu aparatuak posible baldin bada, eta egitasmoa da aurregitea termino sozial eta ekonomikoetan erreakzioari programa sozial eta ekonomiko alik eta aurreratuenarekin, eta alik eta esaten dut, beste bloke horretan Junts eta PNV ere badaudelako, eta zentzu horretan, segurazki, zaitasun handiagoa daude alor sozialean, alor nazionalean baino, ez? Eta hori da egingo dugun lana, eta lanean jarraitzen dugu, eta guk uste dugu oso importantea dela guretzat Madriden egiten den lana, baina aldi berean ere beti gogoratzen dugu guk autozentratua izan nahi duen prozesu batean, osea, gu Euskal Herriaren arazoak ez dira konponduko Madriden, egia da Madriden gauzak aldatuz, eta norabide honean aldatzen baldin badira, hobeto jungo zaigula, baina dagoen espektatiba da, momentu konkretu batean, PP Vox gobernu bat egotorri daitekela, horrek esan nahi duen guztiarekin, eta lehendakariak 3 probintzietako lehendakariak esaten duenean hemen garai gogorrak eta ilunak etorri daitezke, faltatu zitzaien esatean horren eskutik. Hori da, PPren eskutik etorriko dira, eta hori esaten denean, halako herri batean, Euskal Herria bezalako herri batean, jendeak memoria historikoa du, eta badaki zertaz hitz egiten ari garan, gero garaian garaiko intensidadearekin, bai. Baina hori horrela baldin bada, politika gintzak estepzio horrekin ere jokatu behar du, eta kontuan hartu behar du, hori horrela baldin bada, denek egin beharko ditugula gauzak politika gintza konbentzionaletik aratago eta konpromiso handiagorekin, ez? Eta horretaz mintzatu izan ginen, nolabait ere egunerokotasuna jaten duen aktualidade horretatik pixka fokoa aurrerago jarriz, ez? Baita ere ez dakit ikasturte hasieran edo udan okerrez banago aipatu zen Pedro Sánchezen exekutiboak 2026 urteko aurrekontuak ateratzeko asmoa bazuela, ez dakit horretarako etxeko lanak ere abian daude? Abian daude, beraiek konprometitu dira aurrekontuat aurkezten, ez? Gu hori ongo gera, eta gu beti bezala, ardura berezi horrekin jokatuko dugu. Osea, guk ez dakago inongo interesik alako gobernu bat pikutara bidaltzeko. Uste dugulako, beste Euskal Herritarrek 4 herrialdetan argi utzi zutela hauteskunde orokorretan,
PSOE bozkatu, EH Bildu bozkatu, PNV bozkatu, gero bozkatu, Sumar bozkatu, ez zutela nahi fasistarik Espainiako gobernuan. Zer eta guk Espainiatik alde egiten ez dugun bitartean, horrek badu ondoria gure emakumeentza, gure langileentza, gure entitate nazionalentzat, eta esango nuke gure alderdi batzurentzat ere bai. Orduan, afera da, aurrekontuak aurkeztuko direla, eta ze gertatzen da, guk askotan aipatu izan duguna, ez badago bloke bat gutxieneko programa batekin, beti inposatzen da logika partidista bat. Eta logika partidista, halako egoera historiko batean logika partidistarik ez du zentzurik. Zen eta preserbatu behar den helburu nagusia da, eske hitz egiten era fascistatzat. Eta orduan esaten duguna da, horren aurrean, egia da, ez duela hori bakarrik balio aurrera egiteko, baina hori da lehenengo urratsa. Hau da, hauek ez dira heldu behar. Bigarren urratsa zein da, eta guk argi plantatu dugu, herri bezala jokatzea, eta horren aurrean programa demokratiko nazional eta herritar bat martxan hartzea. Gu jungo gera negoziatzera aurrekontua, guk aurrekontuak nahi ditugu, eta aurrekontu horietan nahi ditugu Euskal Herritarrentzat onurak egotea termino nazionaletan eta termino sozialetan, eta horretan gabiz. Eta Espainiar estatuko aurrekontuetatik harago Euskal Lurralde eta administrazioetako aurrekontuak ere martxan dira? Bai, eztabaida martxan dira, gutxienez hasi dira, oraindik ez dira hasi ofizialki, eta guk hemen ezberdintzen dugu, Hego Euskal Herriari dagokionez, badago dinamika bat Nafarroa garaian, uste dugu aprobetxatu behar dela ambizioarekin jokatzeko momentu honetan, eta gero hiru probintzietara etorrita, hiru lurraldetara etorrita, nik gogoratu nahi dut pasaden urtean egindako proposamena. Gure proposamena ere uste dugu oso zentzuzkoa dela. Eta da, aldatu dira arazoak pasaden urtetik ona? Ez. Eta gu pasaden urtean esaten genuena izan zen, hemen arazo batzu daude, lehentasunez arazoi aurre egin behar zaio, guretzat ez daka logika hundirik, lehenengo bote batean, bederen, hitz egitea aldundiz aldundi, lau aurrekontu buruz, baizik eta egin behar dena da, zenbat diru dagon kajan, aman komunean, bai? Eta diru horietatik zer eta non inbertitu behar da. Hori da gure logika politikoa. Eta horretan, egin genuen proposamen bat, lau aurrekontu horiek aman komunean eztabaidatzeko, bai? Eta urten berriro ere aprobetxatuko dut hemen nagola gonbidapen bat egiteko bai alderdi sozialistari eta bai Euskal Alderdi Jeltzaleari. Gure ustez, gonbidapena da logika horretan esertzea eztabaidatzera lau aurrekontu hauen inguruan. Berriro diot, zertarako ikusteko zenbat diru daukagun eta nun inbertitu behar da. Eta logikoki guk prestutasun osoa daukagu bloke horretan eta termino kolektibo horretan diru guzti hori mahai gainean jarri eta inbertsioa nun egin behar diren adosteko. Eta hori da egiten eta luzatzen diren proposamena. Eta proposamen orokor horrek izan du feedbackik edo egonda elkarrizketarik horren bueltan? Momentuz ez, baina espero dugu nolabait ere horrek erantzun bat edukitzea. Ez dugu eduki halako horik, baina bai uste dugu, pasaden urtean despejatu zela erabatetara, eta bai uste dugu momentu honetan egon daitezkela aukerak gauzak bestera bat egiteko. Ez dut esaten onartuko dutenik, baina esaten duana da, gu gonbidape bat luzatu dugu, esan dezakegu, gonbidapena mahai gainean dagola, bideak badaudela irekiak, eta orduan, guk berriro ere gonbidapena luzatu nahi dugu, esateko, posible da herri honetan hiruren artean egitea eztabaida bat lau aurrekontua kontuan hartuta, eta, ikusiko dugu, lanean jarraituko dugu. Azkenikan ere jakineko nuke, ea nola ikusten duzun estatu frantsesak bizi duen egoera, horre aipatzen da, disoluzioa, Macronen dimisioa, bestelako gobernu bat, eta bereziki honek ere Euskal Herrian duen eragina ere bada, zer gertatuko ote den Peio Duforen ordezkaritzarekin? Nik uste dut, dena ematen du aditzera hauteskundeak egongo direla, bai? Eta, mundu guztia badator pentsatzerakoan agian hauteskundoien ondori izan daitekela front nazionalak irabaztea, orain ez dakit nola ditzen diren. Baina eskuin motorrak irabaztea. Horrek esan edun guztiarekin, bai?
eta uste dut ja ez dela fenomeno bat toki batean garatzen ari dena, baizik eta ja bloke reakzionarioaren igoera ja da oso orokorra eta da mundu mailakoa. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta nik uste dut hori horrela baldin bada, ezkerrari tokatzen zaiola, lehenik eta behin jendeari esatea horrek ze suposatzen duen. Ez dut uste alegin berezi egin behar dela Euskal Herrian jendeari azaltzeko horrek zer esan nahi duen. Ez hemengo emakumei, ez langilei, ez herritarrei, ez euskaltzalei, eta bar, ez? Eta horrek ze motatako erantzuna behar du. Eta gu horretan oso garbi daukagu, osea, erantzuna izan behar da herri gisa eta programa nazional eta herrikoi batekin. Eta, bueno, gu bere garaian adibidez hauteskundei buruz hitz egiterakoan luzatu genuen proposamen bat, beste gunean erantzun, ez dakit, alderdigun batean erantzun zuten paripe bezala definituz. Guk ez ditugu paripeak planteatzen, guk gauza oso simple bat esaten dugu. Herri hau zatitu zuten Euskal Herrian bi komunitatetan. Baina estadua behartuta dago hauteskunde batzuetan urna jartzera 4 herrialdetan, eta beraz gainditu egiten dugu lurralde zatiketa. Hor, aukera badaukagu. Zein da aukera? Espainiar hauteskundeak Euskal hauteskunde nazionalak bilakatzeko. Europar hauteskundetan garbi 7 lurraldetan eta Espainiar hauteskundetan 4 herrialdetan. Uste dugu horrek aukera bat ematen digula. Zertarako? Bloke aman komuba planteatzeko minimoen programa batekin. Eta gero bakoitzak egingo du bere talde parlamentaria, eta energetiken inguruko eztabaida dagoenean zergen inguruan ezberdin bozkatuko dugu. Fijo. Baina zertan bozkatuko dugu alde? Programa minimo baten aurrean. Eta bukatzeko esango nuke, zein da honen balioa ere bai? Bueno, hauteskundeak konbokatzen baldin badira, berriro diot, urnak egongo dira 4 herrialdetan. Zatiketa gaindituko dugu. Espainiar hauteskunde batzuk Euskal Borondate Demokratiko Nazionala adierazteko tresna bat izan daitezke. Gainera beraiek jartzen dute. Legalak dira, ez dago arazorik horretan. Ditugu gauza rarorik egin behar. Orduan, estenatoki izan daiteke bat, gobernu aurrerakoia berriz ere instalatzen da. Bale. Ero bi, eskuin muturra dago. Horren aurrean ze jartzen dugu, gu esatugu, herri bat, 1 milioi bat bozka. Jartzen dugu, aurrera egiteko, ero eskuin muturrare aurre egiteko. Bestela ze jarriko diogu, 7 alderdi politiko bakoitza bere ordezkaritzarekin. Gu gainera gauzat esaten dugu, gu oso ondo aterako gera alderdi bezala hauteskunde horietatik. Badakigu, baina guk ez dugu horretara jokatu nahi, esaten duguna da, jarriko digu herri bat, estatuaren aurrean, esateko zer geran, nor geran, nola konsideratzen geran, zer respeto merezi dugun, eta gero bakoitzak egunerokotasun parlamentarian egingo du, pentsatzen duena bere programa politikotik, baina programa politikotik aparte, herri bezala sekulako aukera daukagu. Guzti hauekin aditzen era, Arnaldo Otegi, Euskal Herria Bilduko idazkari nagusia, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei, mila esker. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Kirolak poza ekarri oidu maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria.
Naiz Irratia. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Goizeko 10:00 gutxi dira, agurtu dugu Arnaldo Otegi eta iaia analisi maila ere luzatu genezake, baina denboraz justu gabiltza eta ez dakite, aipamen labur bat egingo dugu bi elementurekin, batetikan badaukaguna da, Arnaldo Otegik hemen gurean esan dena da, Eneko Andueza eibartarra dela, termino hori erabili du, baina EAJarekin eta PSrekin bera gertatu dena ere, horre saltxa ere izan da, atzokoan Aitor Estebanek lekuzkanpo ikusten zituela, Eneko Anduezaren kritikak esan du, tentsioa tirabirak eta mesfidantza sortzeare egotzi dio, eta hain zuzen, esan du, maila horretako adierazpenak egiten dituen bakarra Andueza bera dela. Aitor Esteban. El que ha ido por libre es el partido. Es él el único que las hace y al final lo que genera es tensión, fricción, desconfianza, innecesariamente en un tono retador. Eta Euskadi Buru Batzarreko buruaren adierazpenen aurretik, Eneko Anduezak herri irratian Eneko Goiari ere erantzun dio, honek ahobero deitu ziolako, iseka ez dela bidea ohartarazteko eskaera egin di alderdikideei. Lehendakari Pradales, le estamos escuchando últimamente que no tenemos que contagiarnos del ambiente de crispación que hay en Madrid, que no hay que trasladarlo aquí a Euskadi. Por tanto, el Lehendakari Pradales tiene una muy buena oportunidad para decirle al todavía alcalde de San Sebastián, Eneko Goya, que el insulto no es el camino, ¿no? Que hay que rebajar tensión y que desde luego no puede tapar su mala gestión a base de insultos, ¿no? Yo creo que ayer Eneko Goya se hizo un tellado. En cualquier caso, lo único que me queda por decirle al señor Eneko Goya es que le deseo mucha suerte y que sea muy feliz en esta nueva etapa que va a abrir. O por lo menos que sea más feliz de lo que es ahora. Halako kontuetan ere, erreparatzen dugu,
ahobero terminoa, edota oihu bat, edota bestelako terminoak beti direlako deigarriak, baina are deigarriagoak, hor ezberdinen artean, negoziatu behar dutenen artean, eta pentsatzen dugu, edo herritar askok gure buruari galde egiten dioguna da, eta eneko Andueza pribatuan negoziatzerako garaian alakoa izango da, eneko goiak eneko Anduezari demagun zerbait pribatuan negoziatu beharko balute ahobero deituko lioke zuzenean. Bueno, hor beti daude, politikaren formak, dena aztertzen dela, estetika bera, dena aztertzen dela, eta jakin nahi dugu, pixkat ere, ea honek zer nolako ikuspuntuak sortzen dizkizuen, ze bereziki, aipatu dugu, segituan aipatuko dugu estatusa bera, baina estatusa bera bezalako elementu garrantzitsuetan, olako moldetan ibiltzea nola ikusten duzu, Joseba? Bueno, nik uste dute maila batan zuk esaten zenun bezala, ez berdindu behar dela, zer dan komilan artean, politikaren antzerkigintzan edo, edo politikaren edo eskenatoki eta kasu honetan, erabiliko dut eskenatoki edo agertoki politikoan, izaten diren jarrerak eta gero zer harremana izaten diren, egunerokoan edo harreman zuzenak direnean. Nik uste galdetu beharko genukena da, ea zergatik, eneko Anduezak horrela jokatzen duen, eta nik bintzat erantzun bat proposatuko nuke. Nik uste dut, eneko Andueza da PSeko ordezkaria eta PS gobernatzen du EAJ-arekin, Arnaldok aipatu duen bezala, pixu politiko eskasa du parlamentuan eta gobernu horretan, eta oso agerikoa da, Eusko Jaurlaritzak egiten dituen politikak, oroar eskuineko politikak direla. Eusko Alderdi Jeltzalearekin ari da gestionatzen, eta bakigo Eusko Alderdi Jeltzaleak ze posizioa daukan energetikekiko, ze posizioa dauka etxe bizitza politikoarekiko, ze jarrera dauka osasungintzarekiko, privatizazioekiko, pentsiodun, orain dela gutxi, pentsionistek egindako eskari horrean izan duten jarra, da nik uste Eusko Jaurlaritza horretan, markatzen duena hildo politikoa eta kasunetan hildo ekonomikoa Eusko Alderdi Jeltzalea da, eta nik uste dut Anduezak olako adierazpenak egiten dituenean, nolabaiteko ezberdintasunak esladatu nahi ditu, hain zuzen ere izkutatzeko berak eguneroko tasunean eskuineko politikak babestu egiten dituela. Ainoa? Bai, nik Andueza entzuten dudanean, eta batez ere gobernu lanetan ari direnean, eta kuadrilla guztietan egoten da beti alako figura bat, beste kuadrillak beti izaten dizutela, baina nola aguantatzen duzun eta beti zaude aurpegi ateratzen eta aguantatzen, pues olako zerbait iduritzen zait. Kontua da, horrela jokatzen ez badu, eta Joseba Zijoan lerro berdinetikan, zaila dula PNV-ren makuilu izatearen paper historiko eta egonkor horretan, halako nortasun batekin jokatzea, ez? Osea, nik uste dut Idoia Mendiari hori leporatzen zitzaiola, ez zuela halako grina bat erakusten, ez zuela arpegia ondo ematen, eta orduan ikusten zitzaiela PNV-ren itzalean eta eskuin politikak egiten, ez? Eta Andueza badirudi beste paper bat jokatu nahi duela, edo beste itxura bat eman nahi diola ere, gu hemen gaude, baina guk badugu zer esan, badugu esto, ez? Eta ez dut uste gauza berria denik, nire ustez kanpaina Anduezaren alotxagarria izan zen, hauteskunde gauean, hauteskundeak berak irabazi zituela zirudien, hori izan zen egin zuen balorazioa, segurazki bere partida irabazi zuelako, eta zenbakiak ematen zutela gobernua osatzeko, eta beraz beharrezkoa zirela beraien parlamentariak, baina nezait iduritzen errealitatea eskutatzen denik, hauek sostenguak dira, PNV behar dituen neurrian, edo PNV-ren autu hori den neurrian daukate leku bat instituzioetan, edo daukate gaur daukaten lekua instituzioetan, beraiek bakarrik ez dute inun gobernatzen, eta, pues el amigo molesto, baina azkenean PNV ateratzen ditu bere politikak aurrera. Orain bai, arain aipatuko dugu, horre EH Bilduk, aurre ikusten du, PS baita ere egon behar duela estatusaren inguruko akordio horretan, eta hemen Arnaldo Otegik azaldu digu, horre gutxienekoak eta amankomunekoak diren elementuak bilatu behar direla, baina baita ere,
baintzat hartu behar dela, nazio bat badagoela, eta nazio gisa errespetatuak izan behar garela. Zentzu horretan, ikusten duzue, alderdi sozialistak ikusita zer nolako, identitario terminoa erabiltzen du beti, ikusita zer nolako lerrogurria duen horren bueltan, ezakit azkenean, balekoa emango du edo zer gerta liteke, Joseba? Bueno, nik egia esan gaur egun distantzia gehiagorekin, ez daramate olako harreman politikoak, garai batean ardura politiko gehiago nituelako, eta beraz gaur egun ez naiz gai jakiteko, zen neurritan dauden harreman horiek, ea benetan azkeneko hilabetetan aurrera pausorik eman den edo ez, eta kanpoko diskursoek batzutan, egia esan, benetan dagoenaren inguruko isla ez dira izaten, ez? Eta alde horretatik, ni gaurkoz ez dakit, benetan horretarako aukera egongo den edo ez. Ni bai pentsatzen dudana da, estatu espainola oraindik ere, Arnaldok esaten zuen bezala, ez demokratizatu gabeko estatu bat dela, eta Euskal Herrian hori onartuta ere, arazoak izango genituela estatuaren aparatu ezberdinetatik hori aurrera atera izateko ez. Baina nik uste dut horrek hala ere ez duela kentzen, nolabait olako akordio bate garrantzia handia izango zuela, hain zuzen ere, aurrera urras bat eman alizateko herri bezala. Nik uste berak aipatu dituela adibide batzuk, eta gu hemen tertulia ekonomikoa gauden honetan, nik uste ere importante izango litzatekela, hain zuzen ere, bai lan harremanen ikuspuntutik, bai pensioen sisteman ikuspuntutik, bai kontzertu ekonomikoari dagozkion beste atal batzuetan ere, aurrera urratsa horiek maigaineratzea, batetik lortuko balira, oso garrantzitsuak izango liratekelago, eta bestetik gerora erasotuak izango balira, agerian ere utziko dutelako, zergatik herri honetan, oraindik ere, ezin ditugun, adibidez, ikuspuntu ekonomiko edo laboral batetik, hainbat eta hainbat erabaki hartu alizan. Aina? Bai, nik uste dute gogo honez edo ez dutela onartuko. Kontua da guk lortuko dugun akordio horretara eramatea. Eta guk esaten dugunean ez da bakarrik H Bildu, baizik eta akordio hori nahi dugun guztiok, akordio horrek ekarriko dizkigun aldaketak defendatuz egin behar dugun, ez? Presioa gatik, nik ez dut uste beste remedio horik ez duen bitartean, alako akordio batera joko duenez bere borondatez, eta bigarrenik alako akordioa egongo da, Madrid alako akordio bat aukera ematen badio, Madrileko PSOE ari naiz alako akordio batei bide ematen badio. Eta egia da, Anduezaren adierazpenak ikusita, kasi nahiago dut erabakia Madriden egotea, bere eskuetan egotea baino, baina informaziorik gabe ari naiz noski. Beraz, nik uste dut H Bilduk eta oso argi duela garai zai eta beti esaten dugu garai incertidumbrez eta prestatzen bide bat proposatzen du, bide horren elementu nagusiak oso argi daude eta bide hori egiteko behar diren urratsak emango direla. Hori da Arnaldok esan duena eta oso argia da eta argitasun horrek sendotasuna ematen dio eta solbentzia ematen dio planari. Norbait esatea jatik, baina plan horrek eskatzen duena da herri batek urrats horietara eramatea beste eragileak. Eta kasu honetan gainera izen abizenekin EAJ da eta PSOE da. Beraz, ez dakit, soeri begiratu baino, begiratu dezaiogun herrietan nola egin dezakegun bide hori posible. Guzti hauekin gelditzen gera, baina ez dakit, nik uste dut emango duela honek, lagun batek pasa berri dit iragarki bat Euskadiko herri agintaritzaren aldizkariarena, eta aipatzen dena da Javi Bizkaino kazetaria, Deiako eta Radio Euskadiko kazetaria urte askotan, orain Eusko Jaurlaritzako aholkulari bera ere izendatu dute. Emango du honek nik uste. Ez dakit, zuek emango duelako antzabete? Ni Javier Bizkaino eta biok ez dakagu berez maitasun erromantirako harreman bat, eta beraz horretan utziko dut nire aipamena.
Berak galtzen du Joseba. Nik uste dut merituak egin dituela. Javi Bizkaino Jaurlaritzan aholkulari izateko. Bueno, hemen utziko dugu. Non gelditzen lako ziditoa. Hori da. Seduzio demokratikoa berda, hemen ere. Guzti hauekin gelditzen gera, Ainhoa Etxaide eta Joseba Permatx. Mila esker goizonetan gurean izategatik. Zuei, hurrengo atea. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz Irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat, denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen, musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz Irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Arratsaleko 8ak puntuan ditugu, informazioaren ariaren 3. edizioan zaudela. Arratsaldeon naizuela. Arratsaldeon entzule, ongi etorri Naiz Irratira. Ongi etorri entzule, informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz Irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira Naiz Irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru eta Egoi Belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 8 aurrera. Naiz Irratia. Goizeko 10 dira Nafarroako Ezker Batuko egungo koordinatzaile nagusia Carlos Guzmán aurkeztutako proposamen bakarraren buru izango da eta urriaren 25ean ospatuko den 12. biltzar nagusian izendatuko dute berriro ondorengo 4 urteetarako alderdiaren buru. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pegi, Nafarroako Ezker Batuko 12. batzarrerako zuzendaritza organoetarako hautagaitzak aurkezteko epea amaituta, talde horretako batzorde kolegiatuak astearte arratsaldean egindako bileran berretsi du proposamen politiko eta antolatzaile bakarra aurkeztu dela prozesu asambleario horretara batzorde kolegiaturako zerrenda batek eta Nafarroako Ezker Batuko koordinadorarako beste zerrenda batek osatua. Antolaketa eta enpatia Ezker Bat bakerako eta errepublikarako izango da hautagaitza horren izena. Barne prozesua amaitutakoan 2027ko udal eta foru hauteskundetara bideratuko dute euren lana, hitzordu horretara ahalik eta baldintza onenetan iristeko. Eta Ternoa taldeak Borobitex enpresa Gipuzkoarrari saldu dio Loreak Mendian marka. Iragan ekainetik borondatezko hartzekodunen konkurtsoan dago sartuta Arrasateko enpresa ospetsua, ehungintzaren krisi globalak bultzatuta 16 milioi euroko zorrari aurregin ezin da zegoela azaldu zuenetik. 4 marka zituen Ternoa grupek, Ternoa bera, Lorpen Galtzerdiak, Astore eta Loreak Mendian eta hainbat inbertitzailerekin negoziatzen aritu da hilabeteotan enpresa zatika saldu eta horrela zorra kitatzeko. Epaileak izendatutako administradore konkurtsalak oniritzea eman dio Loreak Mendian markaren salmentari eta Borobitex enpresa Gipuzkoarrak erosi du hori. 18 langileren lanpostua bermatuko da salmenta horrekin, beste 3 markak saltzeko negoziazioek aurrera darraite eta horixe da orain erronka taldeko 180 langilei lanpostua bermatu ahal izateko.
Entzuten ari gara, Israelek Gazara bidean den ontzidi berria erasotu du. Pasaden astean intertzeptatu zuen gobernu sionistak aurreko ontzidia eta errelebo hartu dio Italiatik eskifaia honek 9 ontzirekin oraingoan. Duela astebete abiatu zen askatasunaren ontzidi berria Gazako zerrendara bidean, asteazken goizalde honetan Israelgo armadak erasotu dituela salatu dute kostatik 220 kilometrora zirenean. Gaza Shanbert, Ala Al-Nahar eta Anas Al-Sharif izena duten barkuak erasotu ditu Israelek bertako goizaldeko 4:00 modu ilegalean erasotua izan dela salatu du ontzidiak bere webgunean. Goizeko 8:00 laurden gutxi aldera izan dira erasotuak beste ontziak, Gazako kostatik 204 kilometrora zirela ur internazionaletan. Ontzidiak eskifaia baitua izan dela salatu du, une honetan ez ezaguna da ontzietan bidaiatzen zuten mediku, kazetari eta ordezkari politikoak non diren. Baita garraiatzen ziren medikamendu, janari eta ekipamendu medikoak ere. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Aipatzeko horik ez dugu errepideetan, beraz eguraldiaren iragarpena dakar Iker Ibarluzeak. Egonkor jarraituko du eguraldiak asteazken honetan, baina aldaketa zantzu batzuk nabarituko dira. Goizean, goi mailako hodeiak ugariak izango dira, tarteka zeruari kolore zuriska emango diote. Hala ere ez diote trabarik egingo eguzkiari eta giro argia izango da. Hala ere da, goizean goizetik hasita Bizkaiko kostaldean, bereziki ipar-mendebaldean hodei baxuak agertuko dira, eta goizean zehar pixkanaka kostaldean zehar hodei baxu hauek ugaritzen joango dira. Arratsaldean hodei baxu hauek Kantauriar isurialdera zabaltzen joango dira, azken orduetan zerua estali xamarri geratuko da, eta gau partean euri txiki pixka bat ere izango da bertan. Ego isurialdean goizean giro eguzkitsua izango da, eta arratsaldean ere antzeko jarraituko du, nahiz eta bertan hodei gune batzuk agertuko diren. Haizeak goizean goiz aldakor eta ahul joko badu ere, goiz erditik aurrera ipar-mendebaldera egingo du. Aldaketa unean bolada zakar batzuk utziko ditu kostaldean, eta ondoren arratsaldean bolada zakar hauek lurraldearen hegoaldean emango dira. Temperatura minimoek gora egingo dute, 10 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek orokorran behera egingo dute, herriberan izan ezik edo Ebro bailaran izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 21 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Hauexek nabarmenduta, eskerrik asko Itxaso. Bai, bihar arte Pegi. Joateko tenoreare heldu zaigu, baina bigarren kafeako kideak agurtuko ditugu. Egunon? Egunon, Pegi. Bueno, nolako kontuak izango dituzu aipagai gaurkoan? Tira, basteazken giroan, musika giroan ariko gara, zinez taldea dator Iruñerritik eta tira, laukotean izango ditugu gurekin, elkarre entrevista akustikoa egiteko. Gartxotun zain letonaren doinuetatik aratago podcastaren zuteko aukera izango dugu gaur, eta Goiurik berriro ekarri du nolabait bisiposa ematen diguten notizia batzuen saio hau. Bai, nik bihotza goxatzen duten albisten zerrenda, osatu dut, aurrekoan egin nuen, eta boikoteatu egin zidaten sekzio hau. Esan ez, albiste guztiak, nahiko kaskarrak zirela, benetan posteko modukoak. Gaur beste batzuk ekarri ditut, eta ea gaurkoan bai, ez dakit, zuen arima beltza lehuntzen dudan. Nik faltan botago dut, Pablo Zurutuza, zure notizia goxagarri horiekin kantu tristeak egiteko. Bueno, bazuk egin ditu. Ziko diazu gitarratzen? Bai. Igual gitarrartuko dugu eta kantu bat egingo dugu notizia horiekin, Pegi. Baina, akaso, pixkate daramagun martxaren araberako izango. Begira, notizietako bat da, albistetako bat da, musikariek besteok baino min gutxiago sentitzen duzuela. Hala dio Danimarkako ikerketa batek. Horregatik jotzen haute hemen redakzioan maiz, Pegi. Tira, saioarekin hasi beharko dugu, bestela eguia martxartzen hasi gara. Baina, bueno, bestela bira proposamen bat. Hola, guk esperimentu egin berri dugu, seguru aski gure entzule asko nabarituko zuten. Analizin baian orain duela gutxi sartu dugu gure tertuliaren azpitikan Maixate Ixiaberren beixamela eta pastela eta funtzionatu du, baliagarria izan dela. Bueno, probestu zuk ere kantua nahi badin baduzue. Ondo da, eskerrik asko Pegi. Ondo, eskerrik asko. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joateko tenore heldu zaigu. Ondo segi, egun politia izan, aio? Naiz irratia.